Eta hoxe da gure egin beharrekoa gaur, ezta? Euskara kirolean argazki bat eta 11 proposamen. Hori egin nahiko genuke, argazki zabal bat ikusteko zein den euskararen egoera kirolaren alorrean, eta ezagutzeko ere ze proposamen interesgarriak egin izan diren azken urteotan hizkuntzak eta kirolen euskalketa alor horretan. Beraz, ja, ongi dutzen bazaizue, paso, hitza, emanen diegu gure autoridadei, esan den genuke. Alde batetik, Arantza Martínez dugu, Zamako alkate anderea. Egunon, Arantza, nahi duzinean. Egunon guztioi. Artistak beti aztuta, barkatuko jazu. Julio Soto, bertsolari handia dugu hemen, eta Julio, hasi da. Kaixo egin dezagun pixkat hausnarkia, zuzentzen dugun gure hitzen elbarria. Kirolak haindu pixu ikaragarria, ez aldaukagu esku artean jarria. Ardura handi bezain interesgarria, ardura handi bezain interesgarria. Atera arkatzak ta atera papela, zabaldu belarriak bihotzak bestela. Lan egiten badugu behar den bezala, esperantzatan nator behin hemen gaudela. Goiza aberasgarri suertatuko dela. Goiza aberasgarri suertatuko dela. Eta artistekin jarraitzeko momentu batez, aipatuko dugu Miren eta Ari direla hor jotake lanean, haiek Make It Visual izeneko ekimen bateko kideak dira, eta gaur egiten ari direna bada graphic recording bat. Hau da, iruditan bilduko dute guk hemen esaten dugun guztia. Eta gero bukaeran esplikatuko digute zer den eta aukera izanen dugu hori dena ikusteko. Eta esan bezala, hasiera emanen diegu jardunaldi hauei, Nafarroko gobernuak, Nafarroko Kirolaren eta Gazteriaren Institutuak eta Euskara Bideak antolatutako jardunaldi hauei. Eta lehenbizi, Arantza Martínez dugu, Zamako alkatea. Eskerrik asko gure etxera gonbidatzeagatik. Egunon guztioi, lehenik eta behin, eskerrak eman nahi dizkizuet Euskara Bideari, Nafarroako Kirol eta Gazteriaren Institutuari, baita hurbildu zareten guztioi. Utzamaldean, kirol jarduerak eta ekimenak gizarte zerbitzuen mankomunitatetik kudeatzen dira. Bertan, Utzama, Atez, Odieta, Anoe eta Lantzek hartzen dute parte. Beraz, bertan gauden udalkideoi eta kirol teknikariari ere eskerrak eman nahi dizkiot. Era berean, Mendialdeko Euskara Mankomunitateko Euskara teknikariari eta bertan dauden udalei. Pozgarria da Utzama hautatu izana jardunaldi hauek egiteko. Mankomunitatetik ere kirol jarduerekin batera euskararen erabilpena ere bultzatzen dugulako. Uste dugulako euskara ere badela kirolerako hizkuntza, kirola eta euskara biak direlako jolaserako, aisialdirako eta heziketarako. Batetik kontuan hartzen dugu monitore euskaldunak egotea, alegia titulua edukitzea. Baina titulua ez da nahikoa, erabilpena ere bultzatu beharra dago.
Lan horretan garrantzitsua da euskara teknikari, kirol teknikari eta udal ordezkarion arteko elkarlana eta gu guztion jarrera aktiboa. Horregatik, gaur hemen bildu zareten hori ere, mezu bera bidali nahi dizuet. Euskara bertako eta gure hizkuntza denez, erabili, jolastu, hezi eta honekin disfrutatzea. Deno lanari eta esfortzuari esker, ziur, euskarak kirolaren munduan ere oran eta etorkizuna edukiko duela. Mila esker. Eta gurekin ere Mikel Arregi, Euskara Bideko zuzendaria. Egunon Arantza eta Ruden, egunon bertaratu zareten guztiei. Niretzat pozgarria da ere ultzaman egotea, askotan gauzak antolatzen ditugunean Iruña zentrismoak markatzen du eta uste dut saio hauek Iruñetik kanpo egiteak ere baduela bere garrantzia. Zera, gure egitekoen artean bada euskararen erabilera bultzatzea. Baina hortarako iruditzen zaigu lehenengo urratsa dela diagnostiko egokiak eta edukitzea. Nafarroan 2016an egin zen inkesta soziolinguistikoan agertzen den datu bada euskararen ezagutza igotzen ari dela Nafarroan. 25 urteko epealdian 3,5 puntu igoera gertatu da. Eta berri hori pozgarria da, baina datuak aztertzerakoan ikusten dugu nagusiki hezkuntza sistemaren bidez irabazitako hiztunak direla. Hau da, familia transmisioa izan ez duten hiztun gero eta gehiago dauzkagula. Erabilera datuak begiratzen baditugu, hor ikusten dugu aldiz erabilera ez dela igo proporzio berean. 2016an klusterrak egindako kale neurketan ikusten da igoera puntu batekoa gertatu dela 20 urte hauetan, baina 6,7ko erabilera neurtu dela. Inkesta soziolinguistikoan ere gune soziolinguistiko ezberdinak kontuan hartuta ikusten da erabilera antzekoa dela. Beraz, datuek erakusten digute erronka berezia dugula erabilera sustatzeko momentuan. Baina erabilera ezin da zabaldu, erabilera aukerak ez badira eskaintzen. Beraz, Euskara Bideak duela 2 urte Euskararen plan estrategikoa egin zuenean, ildo oso bat garatu zuen eta garatzen ari gara erabileraren sustapenari begira. Bestetik, ikusi genuen aurrera egin nahi baldin bada bidelagunak bilatu behar ditugula. Eta legealdiaren hasieran ere izan genuen Kirol eta Gaztedia Institutuaren proposamena hainbat proiektu eta elkarrekin lantzeko. Lehenengoa izan zen federazioetan euskararen sustapena bultzatzea, nik uste dut horrek bere bidea duela eta izango duela, eta bigarrena gauzatu zen iaz antolatu ziren kirola eta euskara lehenengo jardunaldietan. Iazkoa gehiago izan zen hausnarketa eta egoeraren berri izateko, baina bertan agertu ziren proposamenak ikusita, egoki ikusi genuen lankidetza horretan jarraitzea, eta aurten, edo gaur, egin denaren aurkezpena egiteko asmoa dugu. Baina lehenengo urratsa izan da kirolaren inguruko azterketa bat egitea, gaur goizean aurkeztuko zaizue lan horren emaitza,
baina gure asmoa ere da datuetatik haratago joatea. Eta orduan egoki ikusi dugu ere, ja, esperientzia batzuk zuekin partekatzea, eta nik uste dut denen artean emaitza interesgarria atera daitekela. Eta guk hasieran izan genuen helburua lortze aldera, uste dut gaur agertuko diren ekarpenak edo agertu daitezkeen galderak edo proposamenak jaso beharko ditugula eta nolabait izango direla gure hurrengo urteko etxeko lanak egiteko abiapuntu egokia. Beraz, eskerrak eman nahi dizkizu eta bertaratu zaretelako, eta nik espero dut gero hemengo emaitza ere zabaltzeko aukera izango dugula, etortzeko aukera izan ez dutenek interesa dutela dakigulako. Beraz, eskerrik asko etortzeagatik. Eta Ruben Goñi dugu hemen, Nafarroako Kirol eta Gazteriaren institutuko zuzendaria. Egun on guztioi, eta benik eta egin esker ere nultzaman igual entzuten da, ez? Mikro gabe? Ruben. Hobeto, bai, markatu. Eske, bai, estreminen gaudere bai, grabatzen eta emititzen, eta ezin izan direnak etorri ikusiako dute, ez? Esaten nuen bezala, bi esker hemen ultzaman jasogatik, eta nola ez, hona tortzea ez, guretzat ere interesgarria da, kirola eta euskera eta kirola gaiaren inguruan mintzatzeko, eztabaidatzeko eta baita ere erronkak eta abiapuntuak identifikatzeko. Juliok oso ongi aipatu du eta ardura handia da, erronka ere, eta esango nuke 3 urte hauetan, 3 urte terdi hauetan abiapuntuaren nolakoa zen ezin dugula galdu, ez? Nola geuden, oin dela 3 urte terdi, batez ere administrazio bezala, batez ere gobernu bezala, euskararen egoera, ez? Eta nik gaur, lehenengo gauza esan nahiko nukela da, Kirol eta Gazteri Institutuan eta Euskara Bideren eskutik, kolaborazioan, lan talde polita dugula, eta izan dugula, aktiboa eta implikatua. Ez azkenean, administrazioko langileek implikatu zareten, ezabetenok eta beste batzuk ere, Euskaran nolabait kirol esparruan, eta gazterian ere, baina kasuetan kirolean zentratuko naiz, nola landu, ez? Nola landu administrazio bezala, barnean, nola landu komunikatzeko garaian, normalizazio horretan, harremanetan, gauza simpleak ere epatuko ditut, baina, eske, hasiera batean komunikatzeko aukerarik ere apenas ez dagoen, dana erdera hutsean, pausuak eman beharra, komunikazioan, web horrian, sarean, eta bar. Lan hori garatu genuen, lehenengo 2 urtetan, eta baitaren paisajea, edo, hizkuntze paisajea ez, ustu dela, linguistikoa. Eta bestaldetik ere federazioak aipatu ditu Mikelek, eta egia da ez, ikusi genuen beharra handia, badakit ikerketan ere gero agertuko dira horrelako ondorioak, beharrezkoak direla tresnak eta baliabideak, hainbat esparrutan, batez ere kirol elkarteak, federazioak eta sare horretan laguntza emateko eta dinamizatzeko, ohiturak ere horretan joaten ziren erdera da bakarrik, kasu askotan, gehienetan. Abiapuntu hori lehiaketa edo kirol elkartekin harreman horietan, horretan eman da, eta gero ere beste batean formakuntzan, beharrezkoa ikusten dugu formakuntza ere izatea euskararen presentzia eta bermatzea hortik abiatuta hurrengo etorkizuna izango diren irakasle monitorek ere euskara menperatzea. Atzo Euskara Berekin aztertzen genuen plantilla organikoa institutuan, eta nik uste dut klabe bat atera zela, eta izan zen, orain ez dakit, orain erabakitzen ditugun gauz batzuk, edo hartzen ditugun erabaki batzuk, hemendik urte batzuetara izango dutela eragina. Ez batzu nahi dugu, izatea, zaila da. Orain aipatzen baditugu perfil batzuk, gauza batzuk, erabaki batzuk, hemendik 10 urtera, 5-7 urtetara izango dute etekina, eragina edo emango dute fruitua. Hori ere, nik uste presentezen izan behar dugula, askotan
guk ere nahi dugu dana ikusten dugun guzti hori, beharrezkoa den guzti hori egitea, baina denbora behar dugu. Kontrako egoeran ere nolai denbora pasatu da urte askotan zehar, orain ere denbora behar dugu etekin hori lortzeko. Jardunaldi honetan, ikerketaren emaitzak eta ezagutzea gain, esperientzia positiboa ikusiko ditugu, nik uste dut euskararen sustapenean hor ere modu goki batean hausnartzen eta lantzen ari da, positiboki hartzea, positiboki, ez gaude hemen gauzak nolabait era imperatibo batean ikusteko, baizik eta positiboa, eta hortaz esperientzia positiboak ikusiko ditugu, ezagutuko ditugu, eta baita ere lana egin barko dugu egin barko dugu. Mai ingurua, mai dinamika, talde dinamika, hortik aipatu den bezala proposamena jasotzeko, eta baita ere zuen ikuspegia eta iritziak ezagutzeko ere bai. Eta bukatzeko adierazleetaz ere komentatuko dugu jardunaldian, baina aipatu nahiko nuke hori guztia dela, Mikelek esan duen bezala, guk administrazio bezala belarri prest jarriko garela, kasu honetan proposamen horiek ezagutu eta baita ere zuekin batera aurrera eraman ahal izateko. Así que espero dut jardunaldi etekin ona izatea, bai, mi esker. Bai, eskerrik asko hiruoi eta orain ja eskatuko diot Maite Indari etortzeko favorez. Orain ezagutuko baititugu ikerketa interesgarri baten emaitzak. Nafarroko gobernuak abiarazitako ikerketa bat da. Euskara kirolean egoera ezagutzeko lehen hurbilpen bat. Eta Maite Inda teknikaria emun taldeko kooperatibako teknikaria dugu egin gurekin azalpenak emateko. Bera ibili baita lan honetan eta berak azalduko ditu zeintzu izan diren abiapuntuak, zenolako datuak bildu dituzten nola eta ze ondoriotara iritsi diren, beraz Maite, eskerrik asko etortzeagatik eta nire. Mila esker eta Reyes mesedez denboraren zera esarazun izarte eta atzetik datozen esperientziak oso interesgarriak direlako eta oiei denborarik eskatzeko gaituko dugu zerita? Amarterdi, bale. Gukin dugu azterketa bat Euskara Bidearen eta Gaztaiaren eta Kirolaren Institutuaren eskariz eta azterketa horrek baditu muga batzuk eta hori hasieratik ongi ezagutzea komenigarria da. Edozein kasutan hau orain sartuko gara eta ikusiko duzuen. Hasiko gara pixka bat azterketaren eremua zein izaten azaltzetik eta zein metodologia erabili dugun esplikatzetik, gero zuek jakiteko zer den jaso dena, eta gero sartuko gara ja hortik atera diren ondorioetan pixka bat sakontzera. Eta hori ikusten dugu balioa, bigarren parte horretan bereziki. Argazki bat eta 11 proposamen. Deitzen da hau, ikusiko dugunez, argazkiaren tamaina neurri batekoa delako. Ordea, egin diren eztabaida taldeetan eta egin dira ekarpen pila bat. Oso hiru eztabaidetan egon dira ikusiko dugunez, eta egia esan, jendeak oso argi dauka zer behar den eta zer egin beharko litzateken aurrera egiteko kirolean, euskararen alorrean. Bai, eskaintza, presentzia handiagoa izan dezan euskarak kirolean, baina baita kirolaren bidez euskararen sustapenean indarra egiteko. Ia, Nafarroan 272 udalerri daude, eta elkarteak dagoen erregistroaren araberan, erroldatu daukate elkarteek, 1819 daude erroldatuta. Kirol Institutuan jakin badakite ordea, erroldatuta dauden guztiak ez daudela aktibo gaur egun, askotan izena eman, baina bero taldea desagertu eta bero hortik kendu ez, hortaz kopuru hau ez da erabatolakoa, baina referentzia bat bada, ez? Eta azterketa honetan aztertu den eremua izan da, eremu euskalduna eta eremu mistoa. Horrek esan nahi du, 182 udalerri eta 1583 elkarte edo dagoela aztertu den fokoa jarri den zati horretan. Bada, orotara bidali dira 32 galdetegi udaletara eta 91 galdetegi elkartetara. Hortaz, tamaina, ikus dezakeen duzuenez, ez da mapeo bat edo ez da
Nafarroan kirolean dagoen eskaintzaren erregistro orokor bat, baizik eta lagin bati ateratako argazkia da, azterketa honek jasotzen duena. Bestalde hau ere oso argi ukitzea iruditzen zaigu, metodo kuantitatiboa erabiltzen da oso unibertso zabalak direnerako, bai? Gero eta handiagoa izan unibertsoa, gero eta emankorragoa da fiabilidadea esaten dena, ez? Orduan, ikerketa honek, esan dugu 1500 bat arte dagoela eta gutxi saiatzen ditezkela pentsa, 1000 bat, gutxi gora berako 1000 unitateko edo entitateko unibertso bat daukala, eta estatistikaren ikuspegitik hori txikia dela, bai? Ondorioz, lagin handia eskatzen du, da, gutxienez 278 inkesta jaso beharko lirateke errore margina izateko 195ko konfiantza eta 5ko margina. Eta inkluso 800 galdetegi egin beharko liratekela emaitzak adierazgarriak, unibertsoaren adierazgarriak izateko. Honek ez du hori betetzen eta helburu hori ere ez zeukan. Hortaz, hemen emango diren datuak ez dira Nafarroako argazki bat emadutenak, baizik eta erantzun duten horien errealitatea azaleratzen dutenak. Eta gutxienez hori bai ematen dute, eta hortik bai pista batzuk ateratzen dira ikusteko ze problematika dagoen kirolean hainbat aspektutan ikusiko dugunez. Betaurreko horiekin, aurrera. Indugu alde batetik galdetegi bat edatu. Online galdetegi bat izan da, eta bertan jaso diren atalak hauek izan dira. Datu orokorrak, kontaktua, herria, horreko gauzak. Gero eskaintza orokorra. Eskaintza orokorragatik galdetu denean kopuru absolutuak eskatu dira. Izan ere oso perfil diferentetako elkarteetara iritsi beharra zen, eta, klaro, elkarte txiki batentzako akaso bere eskaintza osoa zein zen esatea adieraztea erraza izan zitekeen. Baina Iruñerrian dauden elkarte handi horiendako bere eskaintza guztia jasotzea, 9.000 bazkide dituzte, igual 30 kirol disiplina, exigentea zera ikusten zen. Orduan hemen eskatu ziren datu absolutuak, bai? Orotara zenbat talde ematen duzu eta zenbat jendeari dautan eta zenbat monitore daukazun, ez? Pixkan neurria hartzeko instituzioari. Bestatik galdetu zen ere bai, euskararen ezagutzagatik. Hau ere eskatzen zen eskaintza orokorrean aipatzea datua jasota baldin bazuten, baina jakin badakigu askotan ez dela jasotzen aktibitatea edo jarduera taldean parte hartzen dutenen hizkuntzaren ezagutza zein den. Ordea bai iruditzen zitzaigun, gutxienez galdetzea, eskatzea monitore entrenatzaile edo zuzendaritzakide zeukaten hizkuntzaren ezagutza zein zen interesgarria zela. Batetik, ariketa pedagogiko bat egiten delako. Importantea da jende honek zure erakundean euskaraz jakitea. Kanpora begirako harremanak dituztelako, ordezkatzen dutelako entitatea eta bar, edo jardueretan beraiek daukatelako kalidadea, eta baldintzatzen duelako egiten duten hori, ez? Eta gainera bestetik ikusten genuen, datua jasotaz bazegoen ere, ariketa hori egingarria zela. Jakitea zure monitorez zeintzuk egiten euskaraz. Ondotik, jaso da ere bai, bi adintarte jakin horietako eskaintza xeen, eta hau egin nahi izan da ikastetxeetan egiten den beste azterketa batean adin franja hori ere aztertzen delako, eta osagarri edo pista batzuk gehiago jasotzeari begira. Eskatu da ere bai euskarazko eskaintza, hau bai, zer zen euskaraz eskaintzen zela eskaintza orokor horretatik, eta galdetu da hizkuntza paisaiaz oso azaletik. Ez da eskatu egitealako azterketa sakonik, baina baina izen honekin ere ariketa pedagogiko bat egin, ez? Hizkuntza paisaian aldaketak ematean erraztxea izan daiteke, baina horretarako aurrena jakin behar duzu nolakoa duzun hizkuntza paisaia eta kontzientzia izan behar duzu horren bidez ere eragiten duzula, ez? Herritarrengan eta bazkirengan eta hori ere jaso da neurri batean, eta ondoren galdetu dira eta bakarrik elkarte egin zaie galdera batzuk euskararen sustapenari buruz. Entzaizkie proposamen batzuk, ia zertan beharko luketen laguntza eta hori ere jaso da. Ekarri ditugu emaitza batzuk, pixka batzuek ikus dezazuen zer den atera dena, baina ondorioen atalean zentratu nahi dugunez gehiago, hau pixka bat pasadan edo ikusiko dugu gero ondorioetan jasotzen direlako esanguratsuenak diren datuak ere bai. Hortaz, bidali dira 123 galdetegi eta borondatezkoa izan da betetzea, bete dute 78.
hemen bai detektatu da zailtasunak daudela jendeak ariketa hau egiteko. Oso zamatua dagoen jendea normalean kirol elkarten bueltan aritzen dena, askotan voluntario, hor problema horrek, feedback horrek berak uste dugu ematen dituela pista batzuk aurrera begiro sakondu nahi direnean horrelako ikerketetan eta aintzat hartzeko ezaugarri batzuk eman dituzte. 171 bidali zen eremu euskaldunera eta 138 eremu mistora. Eta jasotakoen artean 151 erantzun du euskaraz, hori ere uste dugu datu bat badela. Eta eremu euskaldunekoak dira 175 erantzun dutenetik eta gainerakoa eremu mistoko 155. Entrenatzaile edo monitoren ezagutzaz galdetzen genuen esan dizuegun bezala eta ikusten denez eremu euskaldunean 171 euskaraz daki, monitoren artean 113 ez daki eta zerbait ulertzen du 106. Eremu mistoan erantzun dutenen artean euskaraz dakitenak 123 dira, 105 ez daki eta 162 ez daki. 9-10 urteko adintarteko eskaintzan, hau da, eremu euskalduneko datuak, euskaraz dakite gehienek ikus daitekeenez, eremu mistoan ordea, eskaintzak, euskaraz da eremu euskaldunean nagusiki, eremu mistoan ordean adin franjo honetan ikusten da eskaintza txikia dagoela, bai? Baina ez hori bakarrik ikusten baldin badugu 9-10 urtetik 13-14 urterako tartean, eremu euskaldunean bera egiten dela desente nabarmen, euskarazko eskaintzan, 21 puntu, eta gauza bera gertatzen dela eremu mistoan, apala den eskaintza oraindik eta apalagoa da, adinak aurrera egina da. Euskarazko eskaintza orokorrari dagokionez, adierazi nahi duguna da guk kontatu dugula euskaraz eskaintza egiten dela, jarduera bakar bat euskaraz egiten baldin baduzu ere. Bai? Hau da, hemen adierazten denean euskarazko eskaintza egiten dela, ez du esan nahi eskaintza osoa euskaraz egiten derik. Baizik eta dagoen eskaintza hortan, eskaintza zerbait euskaraz eskaintzen dela. Hori intentsitate desberdina daude, baina jasotzen dena da, jarduera bakar bat euskaraz eskaintzen badu ere, egiten duela. Baina grabatzen ari dira. Aurpegiak ikustituela. Bai. Ni ez naiz bertsolaria, Julio. Orduan, euskarazko eskaintza, jardueraren bat gutxienez euskaraz egiten dutenak. Eremu euskaldunean 189 egiten du gutxienez zenbat. Eremu mistoan erantzun duten horietatik 154. Eta ikusi nahi genuen, desberdintasun ikote zegoen udalek egiten dutenaren eta elkarteek egiten dutenaren artean, susmo hori bat zegoelako. Eta, datuek ere argi hori mateute, eremu euskaldunean udalak egiten duen eskaintza edo elkarte egiten dutenan nahiko konsonantzian doaz, gehienek egiten dute eskaintza euskaraz, eta eremu mistoan ordean ikusten da aldea dagoela, ez? Udalek erantzun duten udalen 180 eskaintzaren bat egiten du, eta ordea erantzun duten elkarten 128 baino ez du egiten. Hortaz, argi bat ere ematen du. Hizkuntza paisaian. Hemen daukazue, eremu euskalduna eta mistoa, berriz ere, eta alde batetik dago, bataz beste, hainbat jasotzen ziren 10 bat iten, bai? Errotulu nagusia, erantzungailua, kartelak, errotulazio txikia, udan bataz bestekoa da, hemen eskuinean dagoena, eta ikusten da eremu euskaldunean, edo euskara nagusi, edo elebitan egiten dela, eta oso gutxi egiten dela gazteleraz, bai? Gaztelera hutsean. 109 baino ez, eta are gutxiago dela hori, aztertu dugu, ekarri nahi izan dugu, kartelekin nola jokatzen duten. Ze kartelak dira maiztasun esortzen direnak, ez da behin errotulua behin jartzezuta hor dago, ez da? Erabaki hori izan daiteke duela 15 urtekoa. Kartelek ordea eskatzen dute eguneroko erabaki hartze bat, eta gainera gainditzen dute kirol entitatearen espazioa, kale hartzen dute. Horregatik badakate balio erantzi bat edo ez, beste garrantzi bat. Karteletan ikusten da
kontzientzia aurreratuago edo landuago bat dagoela oraindik. Osea, kalea zapaltzera doazenean, edo euskara hutsez edo bi hizkuntzatan egiten da, eta gaztelania hutsezkoa 2%, baino ez da, eremu euskaldunean. Eta eremu mistoan ordea, ikusten dugu, batez bestekoa da eskuinean dagoen hori, nagusiki bi hizkuntzatan ateratzen direla erantzun dutenen artean euskarriak, eta karteletan oraindik eta altuagoa dela hau. Aintzat hartu behar duzue, jasotzen diren datuak direla erantzun dutenena, bai? Honek ez du esan nahi, eremu mistoan horretara horrela jokatzen denik. Eta hemen daukazue, pixka bat hau berriz ere portzentajeetan banatuta nola egiten duten udalek eta elkarteek. Bai, alde batetik dago, eremu euskaldunean kartelak eta oharrak udalek nola egiten duten, hemen daukazue nagusiki euskaraz 22%, eremu euskaldunean ikusten dena da, udalek nagusiki bi hizkuntzatan egiten dutela. Ez dut inork ez du egiten udalen artean gaztelania hutsez. Eta elkarteetan, elebitan bai, baina asko egiten dutela euskara nagusi edo euskara hutsez ere bai. Joera hori elkarten artean ematen da euskara eremu euskaldunean. Eta eremu mistoan aldiz, nagusiki euskaraz apenas ez dago eta egiten duen hori da elkarteren bat. Erantzun duten udal gehienek egiten dute elebitan. Eta elkarten artean 54%. Bai, gutxiago dira, bi hizkuntzak erabiltzen dituztenak elkarten artean udaletan baino, eremu mistoan. Ulertzen da? Eta hau da, azken galdera egin dena, pixka bat sustapenari buruz galdetzen zen, ez? Ea zertan nahiko luketen laguntza jaso edo sistemak borobildu dizkigu datuak. 0,5-etik bera daudenak bera txiritu eta 0,5-etik gora daudenak gora, horregatik daude hain markatuak, baina hor daude pixka bat zerak, ideia bat egiteko. Orduan, itzulpenak egiteko nora jo jakitea da gehien baloratzen dena eremu mistoan, esate baterako. Planak eta ekintzak egiteko aholkularitza ere bai. Eta gero ja, monitore edo langile euskaldunen lanpoltsa da urdinez dagoena, monitore informazio euskara sustatzeko eta diru laguntza. Bueno, ikusten duzue, eremu euskaldunean eta mistoan zer dagoen guztiek ere, laguntza eskaera guztiek zeukaten 2,1-etik 5 eskatzen zitzaien puntuatzea, eta guztiek daude 2,5-etik gora. Hau da, guztiek ere premiaren bat daukate. Eta azken galdera bat ere egon da. Ia Nafarroako gobernuarekin euskaraz aritzeko borondaterik baote zen. Eremu euskaldunean 97%, baietz esan du. Eta eremu mistoan 152 esan du baietz eta 126 ezetz eta 122 ez du erantzun. Baina eremu euskaldunekoa nahiko mezu argia bidali da. Hau galdetegi bidez jaso denaren argazki bat hola pixkat arintxo edo, eta gero ja egin dire 3 eztabaida talde. Bat Donezteben, beste bat Iruña eta beste Irurtzunen. Bertan egin dira 3 galdera edo 3 zera landu dira, bat izan da aurkeztea eta elkarren berri izatea eta pixka bat zertan ari diren jasotzea. Bestetik egin dena da, zer egiten ari naiz edo zertan eragin nahi dut. Eta horretaz hitz egin da, irudiaren inguruan, eskaintza, barruko jarduera eta ia bestelako gairen bat dut zegoen. Eta zer behar edo zer zailtasun zeukaten euskara eta kirola uztartzeko momentuan. Eta hor ere, irudian, eskaintzan, barruko jardueran eta ia beste zerbait dute zegoen. Orain ja bai, ondorio eta sartu nahiko genuke eta hemen ikusten dugu. Ondorio hauek dikoaz neurri handi batean proposamen bilketa batetara. Guk ez genekien zer topatuko genuen eztabaida talde horietan eta egon dira eskaera pila bat. Iruditzen zaigu horrek balio handia daukala, bertan parte hartu dutenak direlako elkartetako kideak, kirol teknikariak edo euskara teknikariak. Hau da, zeregin hauetan, terrenoan lanean ari den jendea. Eta hortaz, ahots horiek ekarri nahi izan ditugu eta protagonismoa eman. Uste dugulako lagunduko dizuetela elkarlan horreta Euskara Bidea eta Kirol Institutuan pista on batzuk hartzen edo. Salkatu dugu ere holaxe, irudia, eskaintza eta beste dena. Irudiari dagokionez, eremu misto eta euskalduneko udaleko oroar, kanpora begirako euskarriek bi hizkuntzatan egite dituzte. Eta honen atzean egon daiteken neurri batean hizkuntzaren erabilera arautua daukatela. Honetan azpimarra handia jarri zen eztabaida saioren batean,
Eta ikusten da aldiz, eremu euskalduneko elkarteen 2%, baino ez duela egiten gaztelania hotzezko kartelik, baina eremu mistoan 40%ak egiten dituela gaztelaniaz. Urdinez doaz, koloreetan doaz, proposamen formatora ateratzen direnak, bai? Hortaz hemen, elkarten artean akaso edatu beharko litzateki hizkuntza irizpideak jasotzeko proposamena, aterazelako hain zuzen ere ezagoela egiten dela askotaz, joera, Euskalduna baldin badaude zuzendaritzan edo baldin bada, kartel egiten duena egiten da, eta bestela, ezin bada egin ez da egiten. Eta esaten zuten, interesante izan zitekeela hori jasota eukitzea. Eta bestea, kirol elkartentzako diru laguntza deialdietan hizkuntza irizpideak txertatzea. Hau, zenbait udalek egiten dutena da, hau da, egiten dituztenean kirol elkarteentzako diru laguntzak atera, irizpidetako bat da, hizkuntza paisaia, ateratzen duten kartela eta neurri hori ez dago orokortua. Ikusi denez, eta orokortua ez egoteak eragiten duena da, herri batean bai, beste herri batean ez egitea, eta uste dugu neurri hori orokortzeko modukoa izan ditekeela. Sustapen neurrien artean, garrantzi handien itzulpenak, non eta nola. Egin ezagutzeari aitortu diote, 5 puntutik 4 eremu mistoan eta 3,1 eremu euskaldunean. Eta eztabaida taldeetan gainera aipatu da itzulpenak egitearen zama hori, ez? Beti eskatu behar dizu norbaiti, eta ez dago denborarik, eta ez dago orduan. Laguntza teknikoa edo diru laguntza itzulpenetarako uste dugu ere ukitu beharreko beste kontuetako bat dela. Irudiarekin segituz, karteletan euskara erabiltzeko beharra presenteago badago ere, maiz gertatzen da errotuluak txikiagoak direnak, ez errotulu nagusia. Errotulu nagusien irudi korporatiboa jasotzen denez, egia esan gehienetan dago hizkuntzetan, Donibane kirol elkartea. Jasota dago baina gero, vestuarios. Beste horiek, asko direla eta behin jarri zirenak eta hor daudenak, ez dira aldatzen. Eta esaten duten gainera, ateratzen zen eztabaida taldeetan, naturalizatua daukatela hori. Ez direla jabetzen askotan hori gazteleraz dagoenik ere, eta, uste dugu, gainera esan dute erraz aldatzeko zerbait dela, ez zaiela okurritu kasu batzutan orduan. Hizkuntza paisaiaren azterketa egitea importante izango litzateketa eta hor abaniko bat irekitzen da. Hasi minimoa eta diseinatzea diagnostikoa egiteko fitxa bat eta elkartei eskaini eta zu zeuk egin eta segitan teknikari bat bidaltzea hori lan guzti hori egiten laguntzeko. Abaniko oso bat irekitzen da. Eta horrekin lotuta laguntza eskaintzea, daude errotuluak aldatzeko diru laguntza deialdiak udal batzutan, bestetan ez, hor ere aztertzea. Eskaintzari dagokionez, aztertu da adin tarte hori, eta horrek pista gehiago ateratzeko aukera eman digu. Eremu euskalduneko 9 eta 13 adin tartetan nagusiki euskaraz egiten da eskaintza. Hala ere, adinak aurrera egina ala 20 puntutan jaisten da, euskaraz eskaintzetik bestera. 82tik 72. Gaztelaniaz eskaintzeko arrazoi nagusia monitore edo entrenatzaileek euskaraz ez jakitea da. Eta hemen bi problematika agertzen da. Voluntarioena eta profesionalizazioa. Voluntarioena da, esatute, gure elkartean ematen du ezakin doren aitak, ezaki euskaraz, gainera berak iten dula, nola exigitzen diogu, ez da bukagu beste inor eta holaxe doa. Hor problema badago. Eta beste problema bat ere dator esate dute, kategorietan aurrera egina ala, entrenatzaileek behar dutela titulazio eta prestakuntza berezitua. Eta askotan, herrietan voluntario lanetan ibiltzen diren horiek ez dutela prestakuntza hori egiten. Eta hortaz, kanpotik, datorren entrenatzaile tituluduna, erdalduna izaten dela, kategorietan aurrera egin ala, eta horrek eragina izaten duela hortan. Ze adintarte horretan, eta argazkia momentuan atera, eta ez dago inbesteko aldea ezagutza tasetan, 9-10 urtekoen ezagutza tasa, eta 13 urtekoen ezagutza tasan, ez dago alde nabarmenik, eta ordea, jaitsi egiten da eskaintza hortaz. Aztertu beharreko utxune bat edo markatzen digu honek. Eta pixka bat ze proposamen jaso diren. Guk hemen jaso zitugun proposamenak ez dira gureak, Hau dira zuek bota dituzuenak eztabaida taldeetan eta bar, eta horiek jasotzen saiatu gara. Orduan, monitore erdaldunei, euskalduntze ikastaroak, oinarrizko bat, eskaintzea, baina beste zerbait ere bai. Eta hau aipatzen zen, bastan nokeresanago, pentsatzen nahi zela pixka lan egitea monitore erbalduneekin
kontzientzia aldezaten sentsibilizazio, ez? Ze garrantzi daukan, beraien figurak eta kirolean euskara erabiltzeak eta bar, eta gainera oinarrizko esapide batzuk eukitzea erdaldunak diren monitore horiek minimo batzuk transmititzeko beraien jardueretan. Monitore euskaldun profesional euskaldunen lanpoltsa bateratzea ere interesgarria litzateke, badaude eskualde batzuetan eta horrek erraztuko luke jo, ez dut aurkitzen monitore euskaldun badago. Eta titulua, entrenatzaile edo monitore titulua euskaraz ateratzeko aukera eskaintzareken batea hori sustatzea edo erraztea edo bide hori urratzea ere bai, zantzadenez etorriko da hori gainera fuerteago, ez? Datuzen urtetan orduan hori intzatartzea importante izango da. Eta hau ere aipatu da, askotan ez dela jasotzen, kontratazio bat egitera zoazenean udaletan esaten zuten, baina elkarte handiek ere egite dituzte kontratazioak, hortaz. Jasotzea baldintza pleguetan ezartzea monitore euskaldunak behar direla edo eskaintza izango dela modu jakin batean. Egiten da, toki batzutan, batzuk gehiago baina hau orokortzera jo beharko litzateke. Eremu euskaldunarekin jarraituz, praktika onak ere badaude, eta da bereziki guztiak euskaldun izan ez arren jarduera euskaraz egin egitea. Horrelako taldeak badaude, eta horrek aditzera ematen du, badagoela hausnarketa bat eta erabaki kontziente bat, bai, eusten zaio horri. Baina kasu guztietan ez dago, ez hausnarketa hori, ez erabaki hori hartuta. Eta ez dago kontzientzia, ateratzen zen taldeetan, ez kirola egitera zoazenean, kirola egitera zoaz. Orduan, entrenatzaileak ez badago, egiten duzu entrenoa gazteleraz, eta ez da ezer pasatzen ere, ez? Orduan, bai ikusten zen behar zela kirol elkartetako kideen artean sentsibilizazio kanpainak edo prestakuntza saioak egitea, pixkat kirolaren bidez euskara sustatzen dela eta bestela galtzen dela pixkat hori jasota edo. Eskaintza elebitan. Hau guk aldetegia bidali genuenean, eskatzen genien adierazteko adintarte horretan zenbat talde zituzten eta zein hizkuntzatan. Orduan, utxune bat zeukaten jartzeko gaztelera, euskaraz. Guk hori aurre ikusten genuen, baina agertu da elebitan. Eta esan dugu, bale, eta zer da hori? Elebitan eskaintzea, ez? Orduan, ikusi dugu datuak, hitz egin gabe horiekin, datuak pixka bat zeratuta, aztertuta, bi ondorio ateratzen ditugu. Bata, entrenatzaile edo monitorea erdalduna izatea, horietako bat, osea, futbol ekipo bat eta bi entrenatzaile, bat euskalduna, beste erdalduna. Eta orduan elebitan markatu dute, horrek esan nahi du, erdalduna egiten diela erdaraz, eta euskalduna egiten diela euskaraz, eta bixe. Eta bestea da, taldeko parte hartzaile guztiak euskaldunak ez izatea. Eta orduan monitorea igual euskalduna da, baina egiten die bietara, ez? Bi zera horiek identifikatu dugu, bueno, eskaintza elebitan egitea maiz euskararen kaltetan izaten da, bai? Azkenean taldeak bereziki densitate txikia baldin bada, osea, euskaldun kopuru oso altua denean, pues tira, baina bajuxagoa denean eskoratzen da gaztelerara. Orduan bai ikusten zen monitore euskaldunentzako prestakuntza egin behar zela hizkuntzen kudeaketaz eta euskararen sustapenean. Hau akaso ez da orokortzeko edo eskaintza mota hau ez genuke aholkatuko egin egitea, baina errealitatea da egin egiten dela. Hortaz, egin egiten bada alik eta hoberen, egin dadile izango litzateke planteatzen duguna. Eta praktika ezainonak ere badaude ere euskaldunean, tarte honetan. Eta da, taldekide guztiak euskaldunak, entrenatzaile euskalduna eta taldeak funtzionatzen du gaztelaniaz. Eta hauek berezik identifikatu ditugu futbolarekin lotutako taldeetan, hausnarketarako. Gehiago esaten ez dakigu. Eremu mistora joan da, adintarte honetan, ikusten da lehen ondoria da eskaintza nagusiki gaztelaniaz dela, adin franja honetan. Eta gainera, adinak aurrera egin ahala hemen ere bai, jeisten dela, ez? 18%tik 7%. Arrazoia ba, eremu euskaldunean bezala, monitoreak edo entrenatzaileek eskakitea, baina badaude beste bi arrazoi ere bai. Bata da, euskaldunen dentsitatea, batzuk esan dute taldeak funtzionatzen du gaztelaniaz, eta esan digute zenbat euskaldun eta erdaldun daude partaideen artean. Eta kasu horietan izan da, herriak baino gutxiago zirela euskaldun, eta hortaz taldeak funtzionatzen du gaztelaniaz. Baina, beste batzutan gertatu da ez dagoela jasota
euskaldun kopurua. Hori nahiko maiz gertatu da. Eta horrek, klaro, eskaintza euskaraz egiteko aukera oztopatzen du. Euskaldunak ez baitira ikustarazten eta hortaz ez da aintzat hartzen. Duan, problematika hori hor dago. Horri erantzunez, eztabaida taldeetan hau errepikatu da oso naiz, izen emate prozeduretan euskaldunak identifikatzeko bideak ezarri behar dira. Batzuetan ja implementatuta daude, beste batzuk neurri baten egiten dute eta ari dira pentsatzen orokortzea eta beste batzuk ez dute egin. Baina bide hau urratzekoa da. Guztiak euskaldunak izan ezarren, taldeak euskaraz funtzionatzeko euskaintza egitearena interesantea da, eta hemen atera zen Brinka proiektuarena, gero esplikatuko da, eta jo, bada aukera bat ere eremu mistorako, ez, euskaldunen dentsidadea txikiagoa den tokietan, ez bai zurratioak ematen taldea, berosoan euskaldun ateratzeko, bueno, bide bat badago urratzeko egiten ari da, eta gero entzungo dugu. Gero ere, aipatu da, importantea dela euskarazko eskaintza ordutegi zentraletan jartzea. Guraso, matrikula egiten duen gurasoari, eraman behar duenez lehenengo dantzara, eta gero eraman behar du inglesera, eta gero ze ordutegi enkajatzen dion, hor kokatzen du, ez? Orduan, euskalduna erdarazko saioetararen joan daiteken ez, ordutegi zentral eta potenteetan kokatzea eskaintza horrek badauka bere garrantzia. Eta baita ere bai, kirola rakastatxuetan kokatzea, ze hor aukerak areagotzen zaizkizu edo ez, euskaldunen masa bat sortzeari begira du. Eskaintza orokorrari dagokionez, hau zen adin tarte horietarako. Orokorrari dagokionez, esan dugun bezala, eskaintza egiten dela baieztatzeko irizpide izan da jarduera bat, bai? Bakarra eskaintzarekin nahikoa zen. Eta orduan, eremu euskaldunean 89 egiten du eskaintzaren bat, eta ez dago alderdirik kirol elkarte eta udalen artean, apenas. Eta ateratzen den bai utxunetako bada edo da monitoretan trantzaileen 13%, ez dakiela euskaraz, eremu euskaldunean. Hortaz horrek eragiten die problematika ez dago hainbeste partairen alorrean edo. Eremu mistoan aldiz, 44% erantzun dutenen artean 44% egiten du eskaintzaren bat euskaraz, baina eskaintza egiten dutenek proportzio txikian egiten dute eskaintza hori, eta nagusiki aurrei begirako eskaintza izaten da. Esate baterako, Iturramako Aquabox, eskaintza egiten du euskaraz? Bai, 3-5 urte igeriketa. Ja. Ulertzen osa neurri hori, burutan izan behar da, baina hortik tiraka, iruditzen zaigu, horrek bai adierazera ematen duela sikera, sentsibilitate bat badagoela euskararekin. Eta kaso eskaintza zabaltzeko aukerak badirela eta horiek lehentasunez jorratu beharrekoak izan daitezkeela. Ze horren atzean gero goten dira problematika aipatu ditugun horiek denak, hortaz laguntza eman dakieke eta horretan urratsak eman. Eta hemen, beste proposamenetako bat da, zonalde osorako edo profesional euskaldunen lanpoltsa orokor bat eratzea. 123, monitoren 123 badaki. Badago masa bat monitoreen artean euskaraz lan egiteko gaitasuna daukana eremu honi begira, hortaz hori ongi koordinatzea eta dagoena egoki edatzea izan daiteke bidetako bat. Eremu mistoan nagusiki udalen eskutik egiten da euskarazko eskaintza. Erantzun duten udalen 90% egiten du, eta elkarteen 28%, bai? Eta gainera ditzera eman digutenez, eztabaida taldeetan, kirol eskaintza asko eta bereziki aurrei begirako egiten da elkarteen bidez. Eta hortan eragitea, ez da sobera erraza izaten, baina hor badago jorratzeko espazio nahiko handi bat. Udalek erabiltzen duten medioa nagusiki da baldintza pleguetan eskaintza euskaraz egiteko neurri hartzea, baina ez dute denek egiten ere. Orduan, hontan sakondu beharko litzateke edo honek aukera emango luke eskaintza hori areagotzeko neurri batean ere bai. Eta bukaerara iritsita, azken atalean sartu dugu beste dena, bai? Atera diren, eztabaida taldeetan atera diren beste proposamen guztiak. Presakuntza, baliabideak, harremanak. Eskaera oso handia egon da eta bereziki Kirol Institutuari begira planteatu dira gauza gehienak, ikusten da Kirol Institutuak beharko lukela gauza gehien hauen kudeatzaile, sustatzaile, lidergoa edo eukitzea. Eta aipatu dira besteak beste, monitore izateko ikastaroetan euskararen normalizazioa txertatzearena.
Hau da, ez bakarrik egitea prestakuntza saioak euskararen sentsibilizazioaren inguruan, baizik eta zu monitore izango bazara, daukazu atal bat dela hizkuntzaren normalizazioa. Jokatzen delako partida zuzen ere kirolean, ez? Volumen handia dago, eskaintza pila bat egiten da eta sozializazioaren ikuspegitik garrantzi handia du. Monitore erok izan beharko luke kontzientzia hori. Euskaldun zein erdaldun izan. Gero, kirol jardueren bidez euskara sustatzeko beraiazko prestakuntza saioak ere bai, hau da, jendeak behar du jakin, ez? Nola sustatu dezakeen berak saskibaloi egiten den bitartean euskara. Kirol teknikarientzako euskararen normalizazioari buruzko prestakuntza. Besteak ziren gehiago monitore, entrenatzailei begira, baina bai atera da, aipatu da eztabaida taldeetan, kirol teknikarien artean somatzen dela askotan, ez nik kirolekoa naiz. Nik programatzen dut kirol zeraen udalean, baina hau ez dagokin niri. Orduan, kirol teknikariekin ere inberko litzatekeela lako lanketaren bat. Eta bide horretan sakonduz, kirol eta euskara teknikaren arteko elkarlana sustatu beharraz hitz egin da maiz. Esan da ez dela beti nahi bezain emankorra eta askotan ez dela egiten bisio luzeari begira, gauza puntualetarako eta hortan sakontzeko beharra edo adierazi da. Baita elkarlan horretan euskara bideak eta institutuak ia zer ekarpen egin dezaketen ere aztertzea. Eta bide horretatik doa ere koordinazio gune bat eratzearena kirolean euskara nola sustatu edo lantzeko. Egin diren izortu horietan atera da, ez neukan zure berri edo nekien hau egiten zenutenik eta honek laguntzen du eta kasolako foru bat uste dugu ez dagoela eta sortzea aukera balitzatekela. Diru laguntzena izan da elkarte, hau eskatzen ari den zerbait da. Karo, zuek pentsa udal batzuk bai egiten dute. Eta orduan herri batzuetan elkarte baituzte zerbitzu batzuk edo diru laguntza batzuk, baina beste batzutan ez. Iruñeko taldean elkarte baten ahotik atea zen, karo, bera bizi izan da Iruñeko basamortuan, nola egite esateko ez. Karo, zure udalak ze eskaintza egiten dizun, baina horiekin beharko lirateke pixkat orokortu. Identifikatu minimoak zeintzuk diren eta horiek elkarte guztiei emateko bidea edo egin. Gauza bera, laguntza teknikoekin eskatu da, bai itzulpenetarako, bai aholkularitza, bai prestakuntza elkarteak prest daude jasotzeko. Baina hoxe askotan ez dute gaitasunik, denborarik, dirurik, hau lotuta doalen aipatu dute, gutxieneko laguntza batzu definitzea eta orokortzea Nafarroa osoan. Eta horrein dator beste puntu bat federazioena, orain ikusi dut karpeta hau eraman nuen saioetara eta agertu zait, eman zidaten. Federación Navarra de Balonmano, calle Paulino Caballero 13, Pamplona, licencia federativa territorial. Eremu euskalduneko kirol elkarte bateko kide batek aldean zeraman da, erdalduntzen gaituzte. Gukiten dugu hemen alegin handia, monitoreak bilatzeko, taldeak osatzeko ere ibiltzen gara, eta borrokan eta benga eta animatu, eta baten egiten federazioa, eta bidatzi zu arbitro erdalduna, eta orduan plaza publikoan, herrian, larun batean, herriko jendea partia ikusten, eta hor guztiak dantzan gaztelez. Arbitroak ez dakierako. Edo bidaltzen dizuten esataria edo zoaz lehiatzera proba batera eta sentitzea dena oso, hau azpimarratu dute eta eskatu dute gainera, hemen nolabait zerbait egitea, ez? Eta hor bi alde ikusten dira alde batetik instituzioetatik egin daitekela, baina gero ere bereiek egiten zuten hausnarketa, guk ere igual ez diego eskatzen. Ohitu gara, hola izatera, etortzen dira, edo bidaltzen digute, eta hausnarketa hori ere egiten zen, baina federazioena da puntuetako bat. Eta gero azkena, galdetuta Nafarroko gobernuarekin harremanak euskaraz nahi dute dituzten, ez eukitzearen arrazoia, eremu euskaldunean nagusiki da pentsatzen dutela haien tramitazioa edo egituten hori atzeratuko dela euskaraz egiten badute. Baimen eskaerak, diru laguntza eskaerak, beldur hori agertu da oso argi. Eta gero galdetegitan ikusten da, 97 nahiko lituzkela euskaraz egin. Hortaz, badago nahi bat eta neurriak, eskaintza hori egite importantea da, baina bermatu beharko litzaieke harreman euskaraz egiten badute ez dutela eukiko ez atzerapenik, ez ondorio okerrik horri begira. Eta horixe da. Ekarri nahi izan duguna denboraren barruan. Oso ongi, bikain.
Gero lantaldean hitz egingo dugu gauza hauetaz. Eta ekarpen gehiago jasotzeko bidea ere izango diren zuzen ere lantaldeak. Testeo eta ekarpen bizita. Ongi eskerrik asko Maite, benetan argigarria izan da. Eta ideia pila jarri diguzu hor mahai gainean gero hitz egiteko eta lantzeko. Aurrera jarraituko dugu, esperientzia positiboak ere izanen ditugu gaur hemen ezagutzeko. Eta hemen gure izlarien artean, lehenbizikoa, nik uste dute prest dagoela hitz egiteko, Vicente Moreno da, bera Valentziatik heldu da, Eskola Valenciana izeneko fundazioko kideko presidentia izan da 8 urtez, eta bera maisua da, irakaslea. Valentziera erabilpena hezkuntza fisikoan eta jolastokietan. Hoxe izan da, landu izan dutena urtetan, eta orain horren esperientzia horren inguruko informazio guztia emanen digu. Vicente Moreno, gracias por venir, gracias por participar en estas jornadas. Bueno, Vicente, pues ahora nos comentarás un poco lo que habéis estado trabajando durante todos estos años en la Fundación Escola Valenciana y qué propuestas tenéis, sobre todo, para trabajar la difusión del valenciano en los patios de los colegios, por así decirlo, ¿no? En los espacios de juego y también en todo lo que tiene relación con la educación física. Pues cuando quieras, Egun onde nori, eskerrik asko gonbi idazkai, espero dut guri esperientzia zuen gustukoa izatea. No puedo decir nada más. Bueno, en primer lugar, gracias por invitarnos. Nosotros, bueno, lo tengo que hacer en castellano, como podéis entender, porque nosotros sí que somos bilingües, igual que vosotros, y hay una tendencia de que parece que los monolingües quieren que no seamos plurilingües, ¿no? Porque se aprenden las lenguas empezando desde la base, con la lengua propia y la lengua que tenemos, digamos, en nuestro entorno, y a partir de ahí entran las siguientes. Bien, me voy a ceñir en el tema del tiempo, porque, bueno, ahí fuera hemos dejado unos materiales así simbólicos, un boli de Escola Valenciana, un disco de la China, que es música en valencià català, donaría igual, porque el tema de la unidad de la lengua sí que lo tenemos claro, ¿vale? Hay secesionistas que no, pero ahí tenemos en todos los sitios, ¿no? Y una libreta que es una libreta del voluntariado, que son parejas lingüísticas, y ahí están nuestras comarcas, las comarcas del País Valenciano. Bueno, yo empiezo, quería poner el crono para que no me pase de tiempo, porque sí que tenía que distribuirme un poco el espacio de todo lo que quería contaros. Es verdad que este tema podría ocupar toda la mañana, pero no es el protagonista, ¿eh? A ver, entonces... Así, vale. Sí, bueno, ¿quién es Fundación Escola Valenciana? Escola Valenciana es una, bueno, pues, es una fundación que es una ONG por la lengua. Somos activistas, voluntarios, la primera trobada de escoles en valencià para promocionar y para que se matricularan las familias que no conocían el proyecto. Esto fue antes de la Llei d'Ús, que era en 1983. La primera trobada que hicimos, dos primeras trobadas, fue en el 1985 y la constitución de la Federación o de la Fundació Escola Valenciana fue en el año 90. Porque estábamos viendo que en diferentes comarcas estábamos haciendo el mismo trabajo. En ese momento pensamos que nos juntábamos todos y hacíamos más fuerza. Es lo que pasó. Porque hemos pasado momentos históricos políticamente incorrectos y hemos estado en la oposición totalmente y siempre hemos sido siempre la piedra esa que molesta al gobierno de turno. En este caso no estamos ahí, estamos en otro ámbito y ya es de agradecer. Los objetivos de Escola Valenciana son que enseñamiento en valencià, no del valencià como asignatura, sino en valencià, quiere decir todo, en todo el País Valencià, y que podamos vivir plenamente en valenciano con total normalidad en diferentes ámbitos de la vida diaria, cosa que todavía no está, aunque estamos ahora en el proceso, no está. Los ámbitos de actuación que tenemos son las escuelas y centros educativos,
y los proyectos para normalizar, sensibilizar a la ciudadanía, como estábamos aquí escuchando, que bueno, pues hay que intentar que llegue la sensibilización a las familias y a las personas que utilizan habitualmente la lengua, ¿no? Nosotros para este tema tenemos la movida más grande que nos conocen son les trobades. Por ejemplo, este globo es el último de las últimas trobades del 2018. Dice nosaltres per Valencià, que nosaltres per Valencià era nosaltres els valencians de Joan Fuster, que es un ideólogo de la lengua a nivell de País Valencià. 19 trovadas en esta primavera del 2018 y algunas de ellas ya han cumplido 33 años a lo largo del País Valenciano, y en este tema somos una de las entidades que intentamos vertebrar el territorio. O sea, lo mismo que ahora estamos aquí, y a mí me ha encantado llegar después de 2 o 3 coches detrás por el valle, pues no sé, era vertebrar el territorio, que muchas veces la gente del País Valenciano no conoce diferentes puntos del País Valenciano, y esa es una manera, ¿no? 19 trovadas. Pero una lengua se aprende cuando se utiliza, y lo que hacemos es que intentamos salir de las aulas. Entonces no era solamente dentro del aula, sino que fuera. Y hicimos una serie de proyectos, entre ellos, por ejemplo, la Gira, el cinema en Valencià, el voluntariado Valencià, que son las parejas lingüísticas, uno que habla valenciano y otro que quiere aprender, pues aquí igual que haríamos aquí en el euskera, Amics de Escola Valenciana, que son nuestros socios, Drets Lingüístics, Radio Escola, tenemos un programa de Radio Escola, Euro Llavors de Solidaritat, la Lliga de Debat, el Sambori, que es un concurso de literatura en valenciano que participan más de 80.000 alumnos. Bueno, y en este caso también tenemos unidades de educación multilingüe en las universidades de Alicante, del Jaume I de Castelló y la de Valencia. El contexto del País Valencià, para situarse, el contexto del País Valencià puede tener similitudes con vuestra tierra, pero nosotros tenemos que partir desde 1707, 25 de abril, una batalla de Almansa, en la que hubo un decreto, a continuación de esa batalla, que los decretos de nueva planta abolían todos los fueros y toda la autonomía que había en ese momento, como un estado federal que tenía el rey Jaume, Aragón, Cataluña, Valencia, Baleares, etc. Les surgen escuelas carnavanteras, así ya me estoy pasando ya de tiempo de este trozo. Bueno, la ley d'ús nuestra es Llei d'ús d'ensenyament del valencià, es del año 83, 23 de noviembre. Ahora, este 23 de noviembre, hará 35 años y aún estamos reivindicando. Llevamos 20 años de retraso, 20 años de un gobierno que estuvo frenando y de alguna forma en negativo todo. Desde julio del 2015 tenemos un gobierno diferente y entonces estamos ahí en una parte intentando tirar adelante, ¿no? En enero del 2017 se sacó un decreto de plurilingüismo para mejorar este tema, y el dominio, lo que se pretendía principalmente era el dominio equilibrado de las dos lenguas oficiales, valencià y castellà, que el alumno termine en igualdad de condiciones, dominando por igualdad de condiciones las dos lenguas oficiales, y una introducción a la lengua extranjera. Hubo recursos y bueno, finalmente el gobierno tuvo que derogarlo, y a partir de ahí la siguiente estrategia fue una ley, y esta ley no se puede derogar, entonces no se puede recurrir. Entonces, una ley la podía recurrir el presidente del gobierno español. Entonces, ya pasó la fecha y ya está. La ley de plurilingüismo es de 21 de febrero del 2018 y pretende lo mismo. Lo que le comentaba a Michael y a los compañeros que estamos hablando esta mañana un momento, bueno, nosotros tenemos conocimiento de valenciano muchísimo, y hay mucha gente que tiene la titulación de la Junta Cualificadora, pero luego el uso externo a la calle todavía nos cuesta, en las zonas urbanas o más pobladas, ¿vale? Bueno, los objetivos principales de la Escola Valenciana tenemos 3 importantes, que es conseguir que la escuela que volem, que llegue a todos los sitios, que sea externa, y con esta ley de plurilingüismo parece que vamos ahí, y que hay una parte que también la he pillado así un poco, porque estaba Michael apuntándome, la competencia lingüística que esté contemplada en la ley de la función pública para los funcionarios, que esa tampoco está. Y de momento, como ya tenemos una televisión y una radio pública que ha vuelto a emitir desde hace poco, pues la tenemos que potenciar. Para todo esto necesitamos mucha ayuda de los socios, de los amigos de Escola Valenciana. Lo voy a parar ahora y hacemos otra parte. Ahora os quería hablar, estoy siguiendo un poco el guión que le mandé a Michael para que un poco estuviésemos así.
¿Quién era? Bueno, yo soy maestro de siempre y sigo siendo maestro, aunque ahora estoy de horario flexible, que digo que no tengo obligación de ir al colegio, tengo ya una cierta edad. Entonces, bueno, el área de educación, cuando empezó en el año 83 el tema de la lengua, se introdujo como asignatura. Luego, en un momento dado, se vio que la asignatura más importante era el conocimiento del medio, ¿vale? La de naturales y sociales. Y hubo también reticencias en algunas partes del país. ¿Y qué pasó? Que, bueno, sí que se mantuvo, pero veíamos que no era suficiente, había que implementar algo más, porque teníamos dos programas, uno que se llamaba Enseñamiento en Valencià y uno que se llamaba Incorporación Progresiva. El nombre de Incorporación Progresiva estaba claro, incorporar progresivamente áreas en valenciano para llegar al dominio del valenciano. Entonces, una de las áreas, y ahora me centro ya en educación física, una de las áreas importantes fue la educación física. ¿Por qué? Porque tenía mucho vocabulario, porque tenía una relación, porque había una interacción entre los alumnos y el profesor, y muy bien. Porque hemos de marcar que el enseñamiento en Valencià primero era una motivación a nivel personal y digamos familiar por el tema de la lengua, y después se vio que también una motivación era porque iba enlazado con el tema de, me notaréis un acento raro porque yo normalmente no hablo en castellano. Entonces, lo que hacíamos era que ese traslado de escuela en Valencià se relacionaba directamente con los movimientos de renovación pedagógica. Entonces, todos los movimientos de cualquier tema que se quería trabajar en el aula de innovación estaba relacionado con los profesores que tenían innovación, que eran los de las líneas en valenciano. Entonces, muchas familias se matriculaban porque eso daba una situación de normalidad y de cualidad, ¿vale? Se apuntaban por calidad. Bueno, en el tema del área se introdujo, y a partir de esa, todos los años, en los claustros de los programas de incorporación progresiva, que eran las líneas en castellano, el modelo que tenéis, el A, ¿no? Tenéis el A y el otro de euskera, pues el A, nosotros teníamos que era todo en castellano, la lectoescritura en castellano, y se introducía el área de lengua en valenciano, y luego áreas que íbamos cada año proponiendo. Una de ellas fue la educación física, luego la música, luego la religión y alternativa, y así, hasta que llegara un momento en que podíamos hacer lo que estamos haciendo ahora, que es intentar que toda la lectoescritura sea en valenciano, y a partir de ahí seguimos implementando, y los alumnos han de conseguir las dos lenguas y han de conseguir una introducción a la lengua extranjera. Después, en los patios, bueno, pero eso, como imaginaros, del año 83 es muy lento, y así va. Pero allí no tenemos prisa, queremos que lo que quede bien. En los patios las asambleas se organizan en círculos cuando salen, o sea, es un tema asambleario, eso ya es una organización de centro, ¿no? Es que nosotros salimos al patio, los alumnos se organizan en un círculo, el profesor explica lo que van a hacer, comentan, recuerdan las normas, y todo eso va en valenciano, por supuesto, ¿vale? Entonces, eso funciona. Pero también va en base a otro apartado, que es el que en cada una de las aulas haya una asamblea de clase y que tengan unos representantes. Y esos representantes, o sea, un chico y una chica, por el tema de coeducación, forman parte de la asamblea del centro. Y en esa asamblea del centro se discute y se debate y se plantea lo que queremos hacer. Entonces, una de las propuestas fue el crear una parte para prevenir los conflictos, porque habéis visto el título, que es Patio sin conflictos, sin violencia, pues sería este. Y el tiempo de patio, ahora traeremos aquí, a ver si entra bien y sale, es una muestra, ¿eh? ¿Qué digo? No sé si me deja abrirlo, ¿no? Es un vídeo, que sí, antes lo hemos abierto. Bueno, a ver si, por favor, bueno, el tema es que los alumnos van a una paradeta, a un kiosco, donde cogen materiales. Hay unos alumnos de dos cursos, de quinto y sexto, sobre todo los de sexto. Digo de quinto y sexto porque los de quinto están aprendiendo y los de sexto son los que ya saben. Organizan la paradeta para hacer la distribución del material. Los alumnos tienen una serie de pautas para seguir, en la que eligen el material que les corresponde a su edad y depende del día, porque también está organizado. Si no se abre, abriremos el Power directamente. Sí, nada, pasamos del vídeo. El vídeo es simplemente unos minutitos del horario de patio en el que se ve
que se ve lo que está pasando. Si lo hemos abierto antes, ¿no? Está ahí, es este, ¿no? ¿Quieres que probemos con el boli? Da igual, ¿no? Bueno, lo siento. A ver, si nos abrimos el power directamente. Vale, ahora lo iremos pasando poco a poco, pero que haré algún salto, porque están saliendo al patio, ha sonado la música, allí en este caso, este es el colegio donde yo trabajaba durante bastantes años, y es un patio muy grande, entonces sí que daba juego a montar todo esto que os estoy explicando, ¿no? Esta es la paradeta, el kiosco, donde se prestan los materiales. Los materiales, ahora lo veréis en otro apartado, ¿ves? Así, voy a ir pasándolo poco a poco, porque si no el tiempo... están ahí, ellos están en su almuerzo, son los de sexto y los de quinto están aprendiendo. Luego cogen el material, cada uno es responsable del material que recoge, se anota para saber quién es el que se lo ha llevado. Lo del sonido que decíamos es el viento y las voces de los niños, simplemente, no hay más. Era para que viésemos una imagen rápida de cómo va. Ellos siguen con su almuerzo del tamaño correspondiente. Según la edad, pero míralos, ahí están centrados en su trabajo distribuyendo el material. Luego hay unos espacios, todo el patio está distribuido por zonas y esas zonas son de primaria y de infantil separadas, que se nota un patio separado, y después zonas dentro del patio de primaria hay espacios para hacer los juegos. Los juegos cada uno el suyo tiene un espacio y se respeta. Si uno no quiere jugar, como mínimo ese espacio lo tiene que respetar. Aquí veis un rocódromo que tiene una norma, la norma es en horizontal, no en vertical, tiene que circular en horizontal. También tiene música. Ahí es que tenemos un huerto escolar también en una parte. ¿Ves? Ahí, a ver si... este. Aquí, este es curioso, porque este es muy tranquilo. Están haciendo mandalas, pero con materiales. Llevan una cesta y en la cesta tiene de todo, mírala. ¿Vale? Entonces, cada uno tiene su espacio y van haciendo, ¿no? También hay sambori, que son juegos de tierra. Luego lo tienen que devolver. Cuando lo devuelven, el responsable tiene que... Bueno, eso, que si falta el material, alguien tiene que hacerse cargo de qué ha pasado. ¿Vale? Pues esto es un patio del viernes pasado. O sea que está ahí real. Y ahora... Vamos a abrir ahora el power que está en valenciano, porque nosotros allí todo lo que hacemos está en valenciano, como aquí lo tenéis en euskera. Entonces, después aquí es simplemente comentaros un poco, porque ¿cómo llegamos a todo esto? Porque también tenemos que decir que hay un apartado de ciertos colegios, en este caso es el Jaume de Catarracha, podéis entrar al Jaume el Conqueridor de Catarracha, que tenemos comunidad de aprendizaje. Entonces, el que estén las familias muy relacionadas con el colegio y que participen plenamente de toda la dinámica de participación y de que se vean involucradas. Por ejemplo, el sábado pasado estuvieron pintando cosas en el patio. Pues los padres participan en esa actividad diaria de un sábado, aparecer allí pues de los 450 alumnos que hay, casi 500, pues aparecen a lo mejor 30 padres. Pues bueno, eso es lo que hay, pero no hay que parar, siempre hay que hacer algo. Hacemos esta y otro día de la actividad de mantenimiento del patio a nivel de jardín. Bueno, pues lo digo por la comunidad de aprendizaje. Entonces, ¿a qué jugamos en el patio? Hacia un patio libre de violencia, sería la traducción de ahí, ¿no? Que, bueno, esto lo vais a traducir más fácil que yo lo he hecho antes, porque esta sí que tiene una traducción rápida, como una lengua románica que es, pues, bueno, ¿quién participa? La comunidad educativa, el equipo
formar el equipo educativo, el plan de igualdad, espacios libres, espacios de diálogo, propuestas lúdicas, espacios seguros. Primero era ver qué pasaba. Pues, ¿qué hacen los niños en el patio? Pues lo que podéis imaginaros, la primera parte es que el fútbol ocupaba gran parte del territorio y del tiempo. Esto es lo que había que intentar erradicar, ¿no? Pero erradicar a cambio de, y esa asamblea es la que funcionaba. Era promover actividades educativas del espacio, dar una oferta amplia y variada de actividades, aumentar las posibilidades de participación de todos los alumnos, es lo que se buscaba. Después, bueno, pues sí, así, hay un apartado ahí que dice que resolver conflictos sin la presencia de un maestro, ¿vale? Que ellos se intenten arreglar. Acciones previas, pues eso, selección de los juegos y adecuación del espacio, eso también se decide en la asamblea. Presentación del proyecto a la comunidad educativa, y quiere decir a todos, escolar solamente. Preparación del material de los espacios, y en cada curso cuando empieza el profesor de educación física en las clases revisan los juegos, hacen propuestas, durante el mes de septiembre se organiza, se vuelve a renovar y forman y organizan grupos de encargados de cada una de las clases, en este caso de sexto, ¿vale? Luego el espacio, que se ve aquí, el espacio es el patio y tiene unas zonas determinadas, ya señaladas concretamente para dónde está cada juego. Y allí se juega eso o estás allí tranquilo, pero se deja jugar al que esté jugando, ¿no? Los juegos de patio que hay, pues hay una relación, ¿vale? Que poco a poco los van ellos renovando y acordando si hay que cambiarlos. Si hay juegos muy demandados, también se monta, ¿ves? Ping-pong, minibásquet, fútbol 3. Fútbol 3 era que la pista de fútbol, toda para fútbol, lo que hacíamos era distribuirla en varios espacios y por tanto se queda en vez de ser rectangular, sino al revés, al través, un fútbol más pequeño, de fútbol 3 y 3-6, y ya está, ¿no? Entonces, siempre es fútbol, pero de otra manera. La caixa de construcción, sí, de música. Y entonces, los que están más demandados tienen un horario para que se respeten. Y luego los equipos, también, los de sexto se organizan, el profesor les da opción e intentan que se organicen para custodiar la paradeta. La paradeta funciona sola, ¿vale? Esta es la que hemos visto, ¿vale? Están ahí haciendo su trabajo. La caseta está abierta los 10 primeros minutos de patio. Y una vez, si pasan esos 10 minutos, ya no puedes coger, ya has llegado tarde, ¿vale? Entonces, no es que vayan a salir más deprisa, sino ellos tienen un turno y allí tienen su juego. Si uno dice, no, es que este juego no me toca, pero yo quiero elegirlo hoy, pues te esperas a ver, si no viene nadie, lo coges, ¿vale? O sea, sí que hay un respeto y, bueno, están ahí trabajando. Los alumnos se reúnen y deciden a qué jugar, porque si es un juego colectivo necesitan formar el equipo, pero hay una persona que dice, yo, apúntamelo, yo soy el responsable, y saben que él tiene que devolverlo, ¿vale? Después, el tiempo de juego, conforme lo tienen, la pista, esto que os decía de la mini portería, pues sí que están jugando fútbol, o sea que... Bueno, y este espacio, lo que podemos decir es que está trabajándose aquí y también en la hora de comedor, en esa franja horaria, allí hay colegios que tienen jornada continua y acaban a las 3 de todo, y hay otros colegios que continúan por la tarde, ¿no? Es una opción que está ahora moviéndose y cada uno tiene una opinión al respecto, ¿no? Yo no la voy a contar. Pero el asunto es que aquí este colegio sí que tiene esa división, entonces el tiempo de patio es este, y el tiempo de comedor también, las mismas normas, ¿eh? Lo del rocódromo que os decía y la distribución de los espacios, estos son espacios que tenemos, pues por ejemplo, si tenemos varios parques, porque el patio da para eso, tenemos un patio de primero, segundo y tercero y otro de tercero, cuarto, quinto y sexto. Y luego tenemos aquí, por ejemplo, esto fue una decisión de una asamblea, este túnel que hay ahí, que simplemente es un tubo que está ahí protegido y ya está, pero un túnel que querían. Bueno, pues así. Después tenemos las zonas de las bicicletas, por ejemplo, porque lo que no he dicho es que educación física trabaja por proyectos, pero son unidades didácticas cada trimestre, y entonces una de tantas es la bicicleta. El profesor les explica el funcionamiento de la bicicleta, cómo arreglar una rueda, cómo cambiar la cadena, cómo poner la cadena en su sitio, etcétera, ¿no? El horario de paradeta es el que os decía, que está ahí y funciona. ¿Cómo vamos? Vale, estamos. El tiempo de recogerlo, que tiene que devolverse adecuadamente para que después, al día siguiente, podamos utilizarlo. Lo que han hecho ahora últimamente ha sido que la paradeta está abierta
pero durante todo el día. Quiere decir que a cualquier momento cualquier puede ir y si hay un responsable de sexto se apunta y lo recoge. ¿Vale? Yo, Vicente, sí, estamos en el tiempo. Sí, sí. Sí. No, sí, yo estoy mirando, tengo 19 minutos ahí. Vale. Sí, las zonas de patio que tenéis ahí, ¿vale? Y ahora este es el espacio de infantil, simplemente el de infantil, ¿vale? El de infantil tiene una paradeta también suya en su espacio, ¿vale? Tiene un castillo, que este es lo primero que hicieron los padres. Este es el espacio de 3 años y después un arenario, una seta, un bolet, un jardín. Este es un espacio musical dentro de lo que sería el patio de educación infantil y también para jugar así con materiales diversos. Y bueno, pues ahí tenemos un espacio también para circular con los patinetes y con las bicicletas y ahí estamos, ya está. El tema es que transmitiros la ilusión de un proyecto que ha nacido desde dentro y que no es de nuestro colegio solamente, sino que ha sido una experiencia que nos hemos ido compartiendo y que la tenemos extendida. Enlazando con lo de la lengua, es que el referente son los padres, son los profesores, y que los profesores están ahí todo el día en valenciano y sin cambiarse, eso está clarísimo. Y nos está costando mucho. Los patios todavía no están ganados. Esto que os he enseñado es a nivel lúdico, pero a nivel lingüístico nos cuesta todavía. O sea, si tú paras la oída por el patio, oyes hablar mucho en castellano y un poquito en valenciano. Y nos pasa que es muy potente la influencia del castellano y alumnos que podrían estar hablando valenciano, pues se dejan, y ahí es donde estamos, en esa sensibilización. Y Escola Valenciana es un proyecto que intenta que todo esto cambie. Pues eso era. Muchas gracias. Muchas gracias, Vicente, por este 2x1. Nos has explicado muy bien en qué consiste esta actividad de fomento de la lengua y además de recuperación de los patios de juego, ¿no? De rescatarlos del fútbol todopoderoso para repartirlos un poco entre todas las opciones que puede haber. Muy interesante. Muchas gracias. Eta orain deituko dut Amaia Kastresana, bera Gasteiztik etorri da, Arakizeten esperientzia, Araskiren esperientzia kontatuko digu, hori elkarte bat da eta Amaia elkarte honetako ordezkaria dugu. Eskerrik asko. Bueno, kontatuko dizuet Araskien egiten duguena. Dakazue hori herrietan prozesu bat egin duguna duela, bueno, entzuten da edo dela... Hobeto horrela, bale. Hasi ginen duela 2 urte, foru hori, Arabako foru aldundiarekin, eta orain dekazue hemen birpasa bat duela 2 urtetik egin duguna. Hasiera bezala, hori, esango dizuet notxun garen, Araski elkarte bat da, klub bat, Saskibaloia, eta hasi ginen duela 8 urte, eta hasieran ginen bakarrik 6 talde, eta orain gara 26. Beraz, hori, hasi ginen bakarrik 50 neskekin, eta orain gaude 300 gutxi gora bera. Eta hori, lehenengo taldea dago lehenengo mailan. Jokatzen estatu osoan, Espainia osoan. Eta gero dauzkagu beste 25 talde, 6 urtetatik 29 urte bitartean. Azkenean, hori, seniorrak dira 19 urtetik aurrerakoak. Hasi ginenean, talde txikiena kadeteak ziren, beraz 13 urte, eta duela 2 urtetik ona
hartzen ditugu 6 urtetatik. Horiek ez dute jokatzen, bakarrik egiten dute entrenamenduak, baina hori, poliki saskibaloian sartzen. Arabarrak dira batik guztiak, salbuespenak, lehenengo taldekoak, dauzkagula 5 kanpokoak, Estados Unidos, Serbia, Holanda, Belgika, eta beste guztiak hemengoak daude. Teknikariak, 45 inguru, eta gutxi gora bera erdia emakumeak dira. Haiendatik, emakume horietatik, 4 dira lehenengo taldekoak baita, lehenengo taldeko jokalariak, entrenazaileak dira, eta filiala bat daukagu, eta beste 5, dago referente bezala, hori. Bakarrik ez direla jokalariak, baita entrenazaileak. Eta gero egiten ditugu hainbat eta hainbat jarduera, kampusak, 3x3 txapelketak eta hainbat ekintza. Euskararen hizkuntza irizpideak. Hemen egin ditut bizka bat laburbildu zer egiten dugun euskeraz. Kanpoko irudia, adibidez, poltsak, egutegiak, kamisetak, gauza horiek gehien bat daude bi hizkuntzetan, zeren adibidez, sigilu nagusia, logotipoa, arazki jada euskera, zere da araba eta saskibaloiako arteko arazki, araba eta saskibaloia. Kartelak, oharrak, gehien bat kartelak egiten ditugu bi hizkuntzetan, zen, Gasteizen ez da inbeste euskara hitz egiten, baina, bi hizkuntzetan egiten ditugu gauza guztiak. Bazkide txartelak, komunikazioak, eta gero, webgunean interfaza, gauza guztiak daude bi hizkuntzetan, baina gero egia da edukiak gehien bat daudela gaztelaniaz. Zergatik, denboragatik. Zeren azkenean gaude 4 pertsona, 300 pertsonarekin, eta ez daukagu denborarik egiteko itzulpenak. Barne irudiko strukturazioa, bulegoan dauzkagun gauzak, bi hizkuntzetan daude. Kanpo harremanak, gonbidapenak, prentsarako etzen ditugun gauzak, beti bietan daude. Ahozkoan, erakundetan, bi hizkuntzetan, baina egia da, adibidez, jende batzuekin dakizuela, ez dakiela euskeraz, hasi bazara gaztelaniaz, adibidez, Arabako Federazioa dauden jendea ez daki euskaraz. Orduan dana da gaztelaniaz. Eta gero, barne harremanak gure artean, adibidez, 5 edo 6 gaude batxarrean, bik ez dakite euskeraz. Orduan, berarekin, bera dagoenean, hitz egin behar dugu gaztelaniaz, baina beste batekin euskeraz badaki, beti egiten dugu euskaraz. Jarduerak, kartelak, megafonia, lehenengo partidua edan, musika, agurrak, aurkezpenak, kampusak, beti saiatzen gara bi hizkuntzetan egitea. Eta gero talde bakoitzeko entrenamenduak beti daude bi tekniko bakoitzeko, eta beti saiatzen gara gutxienez batek euskera jakitea. Zaila da, zeren esan duzen bezala Maitek lehen nagusiak titulo bat behar dute, eta tituloa baldin bat dute gaztelaniaz dakitenak, horiek hartuko ditugu, baina lehentasuna ematen dugu beti euskaldunak direnak. Eta adibidez batzuetan zaila da baita, lehenengo taldekoak ez dakite euskara, zeren adibidez aurten dago irakasten holandar bat,
gaztelaniaz justo dagoena. Eta, bueno, hasiko gara, pizka bat egin dudana da, esan dudana, adibidekin ikuste. Hau da gure gunea, ikusten duzuenez goian dago jatzeko euskera castellano, sakatzen badizu euskeraz, dana da euskaraz, elkartea, ekintza, multimedia, babesleak, lagundu, eta gauzak daudenak hor sartuan, dana dago euskeraz. Dana dago euskeraz, Gasteizko udalak lagundu digulako egiten itzulpenak. Zeren azkenean, denboragatik ezin dugu egin parrafoak asko euskaratu eta aurten lagundu digute gauza fijo bat daudenak hor beti euskaraz egotea. Sare sozialetan beti tweet batzuk euskaraz dira. Guztiak ez, ezinezkoa delako, zen azkenean, 3.000 eta piko segidor daukagu, eta asko dira kanpokoak, zeren asko dira lehenengo taldea, lehenengo mailan dagoelako jartzen digute. Baina, beti usten dugu, noiz baiten, euskaraz tuiteak. Hau da berdin, Instagramean, beko argazkia da ikastetxe batean joaten garenean eta eskatzen digute batzuetan euskaraz egitea hitzaldia. Zaila da, zeren aurten bakarri dauzkagu 3 hemengoak, baina saiatzen gara beti horiekin joatea. Beste adibide batzuk, proiektu grafikoak, adibidez, kampusa dagoela 2 hilabete edo Twitterren webgunean egiten ditugu bata euskaraz bakarrik eta beste bat gaztelaniaz, baina gero direnean gauza zehatzak bakarrik txapelketa bat edo egiten dugu bakarrik bat eta bi hizkuntzetan. Horiek dira sarrerak, jatzen dugula euskaraz eta gaztelaniaz, prentsako faldoia eta bestea da karneta, Paskiden karneta. Eta hemen adibide gehiago. Inprimakiak gu erabiltzen dugu asko formulario Google dela egiteko jendea inskripzioa. Eta tontakeri bat da, baina beti jatzen dugu lehenengo euskaraz. Dago 2 hizkuntzetan, baina hasieran jatzen dugu euskaraz eta gero gaztelaniaz gauza guztiak. Eta aurten egin duguna berria euskara maila galdetzea izan da. Orduan, 300 neska horiek jarri behar dute, ez dut ulertzen euskara, ulertzen dut eta hitz egiten dut. Jakiteko nolako maila daukaten, gero entrenamendu bakoitzeko jakiteko entrenatzaileak 10-etatik 8 badakite euskaraz eta hitz egiten dute, eta adibidez bat edo 2 ulertzen dute, baina ez dute hitz egiten. Orduan, jakiteko nolako taldea daukasun. Neurketa fitxa, hau izan zen pasaden urtean, emunekin egin genuen txosten bat, eta 3 taldeekin egin genuen entrenatzaileak egon ziren entzuten nolakoa ziren elkarrizketak haien artean. Eta egin genuen txosten bat, zenbat zeuden elkarrizketa bakoitzeko eta nola hitz egiten zuten, euskeraz edo gaztelaniaz. Eta atera zen, azkenean ikusten da, talde batzuk dana badakite euskaraz, zazago da egitea euskaraz elkarrizketa, baina azkenean baldin badago bat edo 2 kanpokoak, zailagoa da ez usteko bestea de lado. Azkenean gu talde gehienetan daukagu jendea kanpokoa dena, zeren asko daude beltzaranak, atzerritarrak, eta
ez dakite. Así que, bueno, baina, hori, egin zen 3 taldeekin proba hau, eta aurten egingo dugu berriro beste 3 taldeekin. Oinarrizko hiztegia, hau da entrenatzaile asko kanpokoak direnez, ematen diogu hau gutxienez gauza basikoak jakiteko nola esan euskaraz. Hori, dira gauzak basikaz ez badakit euskaraz, baina gutxienez, hori, kaixo egunon, eskerrik asko, mesedez eta gauza horiek, eta baita hori, hiztegi bat, gauza guztiekin saskibaloikoak. Eta amaitzeko, bestelako enkintzak, duela 2 urte hasi ginen korrikarekin, kilometro bat hartu genuen, eta hori da argazkia. Eta, bueno, hurrengo urtean korrika Gasteizen bukatzen da, hasi que ziur aski beste kilometro bat egingo dugu, azkenengo kilometroak izango dira. Euskaraldian parte hartuko dugu baita, lehenengo argazkia dagoena goian duela 3 aste egin zen, aurkezpena osoa hori ikusten duzue 300 neskak, eta euskaraldiarekin hitzekin, eta gero bekoa Gasteizko kirolaren 11koa da, eta ni nago hor. Eta, bueno, bukatzeko, hori, abenduak 3 dela egun euskarakoa, beti, mezu hauek zabaltzen ditugu WhatsAppean, taldeekin, bueno, hau eta adibidez, hau da iaz egin genuena, egun horretan zabaltzea WhatsApp taldeetan eta sare sozialetan. Eta hori da dana. Zuen esperientzia kontatzeagatik eta argi dago txapeldun batzuk zaretela, puntu asko irabazten ari zaretela eta gauza asko oso ongi egiten ari zaretela. Eta horregatik eskerrik asko. Eta orain etxera etorriko gara eta hemen kirol teknikaria izanen dugu izidari Asier Pazos. Berak azalduko dugu pixka batean zertan ari diren lanean hemen Utzaman eta mankomunitate osoan, ez da? Eta ze erronkak dituzten etorkizunari begira. Bueno, egunon guztioi, ni Asier Pazos naiz, baina baita ere hitzaldia prestatzeko Felixen laguntza izan dut. Eta, oso laburra izango da, baina saiatuko naiz batez ere Ultzaman dagoen egoera esplikatzen, eta zenolako pausuak hartu diren, eta hemendikan aurrera nola saiatuko garen lan egiten, ez? Bale, hauek izango dira hitzaldiaren puntu nagusiak. Lehenengo Ultzama eta Euskararen arteko erlazioa nolakoa izan den, eta arlo horretan ikusiko dugu egindako ikerketak, eskolan eredua finkatu zenean zenolako ondorioak izan zituen,
lan esparruan euskara nola garatzen den, eta baita ere, kirolan daukan eragina zuzena. Ondoren, aurrera emandako pausoak aztertuko ditugu, bai teknikariekin, begiraleekin edo mankomunitateak eta udalak izan dituen hitzarmenekin, eta bukatzeko euskara proiektua edo aurrera eman nahi dugun euskara proiektu hori mankomunitatean, Felixe eta bio, lanean ari gara hortan, eta esplikatu gizuet gutxi gorera nola dagoen. Ikerketen kontuan, azkeneko ikerketa zehatza egin zen Ultzaman, 2001 urtekoa da. Horrek ze esan nahi du? Azken urteetan ez daukagula ondorio zehatzik. Horrek ez du esan nahi, ikerketarik ez diren egin. 5.000 biztanle baino gutxegoko herrietan egin diren ikerketak ez dira fidagarriak. Orduan, datu horiek ezin ditugu erabili, ez? Orduan, ez ditugu datu zehatzik eta gure lana edo Felix eta Bion lana egunerokotasunean oinarritu beharko dugu. Bai? Eskolan. Eskola hasi zenean A eredua eta D eredua zegoen eskolan, eskaintzen zena eta D eredua. Baina, horrek ez zuen bermatzen eskola ordutegi osoan euskara ez zuen bermatzen. Jolasaldian, pasilloetan edo, erdara eta euskara nahasten ziren ikasleekin, eta ez zuen bermatzen. Orduan, guraso elkarteak eta gurasoen lanarekin lortu zen D eredua eskolan finkatzea. Horrek bi ondorio ekarri zituen, alde batetik, berez erdaldunak izan behar ziren ikasle guzti horiek euskaraz mintzatzen zuten eta euskaldunak bihurtu ziren, baina beste alde batetik etxetan giro erdalduna zuten ikasle guzti horiek klase barruan sartu ziren. Horrek zekarri zuen, giro nahasi bat. Jolasaldietan euskara eta erdera mintzatu beharrean, edo hasieran bezala mintzatzen zela, orain askoz gehiago erdara mintzatzen da. Orduan, horrek ekarri du ondorio bat, eta hor lana daukagu jolasaldi horietan euskara bermatzeko, ez? Lan esparruan. Ultzamako lan esparruan, orain dela urte batzuk, banketxeetan eta udaletxeetan gaztelaniaz egiten zen. Aldiz, landa ere mugutan euskaraz, edo industrialen euskaraz. Orain, ze gertatzen da? Guztiz kontrakoa, ez? Kriston aldaketa egon da, banketxe eta udaletxean adibidez euskaraz lan egiten da eta euskaraz egiteko badugu almen hori, ez? Baina landaren muto lanetan gero eta gutxiago euskaraz egiten da. Eta erdaraz askoz gehiago. Orduan, ikerketen ondorio horiek, eskolan egon den giro nahasi hori eta lan munduko aldaketa hori zer daka? Eragin zuzena eta eragin handia kirolean. Azkenean, kirol ondoan dauden esparru guzti horiek aldatu edo giro nahasi batean bizi baldiara, azkenean kirola kriston eragina izango du. Adibidez, betidanik izan dira eskupilota eta herri kirolak, Ultzamaldean egon diren kirol oso indartsuak. Eta betidanik izan dira euskaldunak, ez? Baina azken urteetan euskara gero eta gutxiago hitz egiten da kirol horietan. Adibidez, gero Ultzaman kirol eskaintza asko onditu egin da azken urteetan, baina lehen esan duten bezala, kirol horiek ez daukate hainbesteko boterea edo euskarak ez dauka hainbesteko boterea kirol horietan. Orduan, argi dago, lan egiteko momentua ailegatu dela edo ailegatu zela orain dela urte batzuk, bai? Bigarren puntuan, aurrera mandako pausuak, azkeneko hauteskundeetan aldaketa egon zen bai udaletan eta bai mankomunitatean,
Eta horrek, euskarari botere gehiago eman dio, ez? Nola eman dio, adibidez, mankomunitatean eta udalean lan egiten duten pertsona guztiak euskaldunak dira, edo euskaldunak gara, bai? Hasiera batean esan genuen udaletxeetan eta lan postuetan ez direla lan egiten zuten jendea ez direla euskaldunak, orain aldiz, denak euskaldunak dira. Kirol arloan begiraleak euskaldunak izan behar dira. Berez, lege hori edo badugu, ez? Hortxe, izartxo bat jarri dut, eguneko egunean? Ez, eguneko egunean ez da. Zergatik? Ahalegin guztiak egiten ditugu euskaldunak izateko. Baina, Ultzama oso polita da, baina kokapen ez oso ona dauka. Eta jendeari asko kostatzen zaio ona etortzea lan egitera. Orduan, azkenean zerbitzua aurrera ateratzeko behar dugu begiralek egotea. Eta ezin badugu euskarazko begiralek kontratatu, saiatzen gara alduguna egiten, ez? Baina normalean euskara udalak eta mankomunitateak euskara bermatzen du. Eta adibidez nola bermatzen du? Udaletxeak dauzkan udal instalazioak eskaintzen dituenean, bai kirol elkarteei edo bai beste ekitaldietarako, normalean hizkuntza paisaia errespetatzen da eta jardunaldi ezberdinen adibidez kirol elkartea aurkezpen bat egiten badu, bai euskaraz eta bai erdaraz egin barko du, edo behintzat euskaraz beti. Eta azken urtetan sinatu ditugun hitzarmenetan, kirol elkarte ezberdinekin, euskara beti dago barne, hitzarmenen barruetan beti euskara dago barne. Eta bukatzeko euskara proiektua. Lehenik eta behin esan langileen jarrera oso ona dela euskararekiko. Eta ikusi duguna da langileen jarrera oso ona dela, baina askotan jarrera hori ez da isladatzen gero bezeroetan edo harremanetan. Orduan, uste dugu zerbitzu guztien zeharlerrotasun hori lantzea beharrezkoa dela eta zerbitzu guzti horien zeharlerrotasun hortan zerbitzu guztien ardatza normalean euskara beti dela. Orduan, pausu batzuk eman behar genituen euskara ondo finkatzeko zerbitzu guztietan eta denok aldi berean lan egiteko eta era berean baita ere. Horregatik, azkeneko bileran lotu genituen irizpide batzuk edo lan egiteko irizpide batzuk teknikari guztien artean. Adibidez, bilerak euskaraz egin. Hor, parentesis artean, erdaraz jartzen du zergatik. Adibidez, hemen lagun badakagu euskara ez dakiela. Normalean joera zein da erdaraz egin, denak ulertzeko. Bestela, errespetu falta, ez dakitze, ez dakitze. Bueno, gure ustez, egin dezakeguna da, hitzaldia euskaraz egin, bera, euskara eta erdera dakien pertsona baten ondoan jarri, eta itzulpen egin. Edo bestela, euskaraz eta erdaraz egin, baina inoiz ez bakarrik erdaraz. Txorakeri bat dirudi, baina askotan gure joera da erdaraz egitea eta azkenan euskara alde batera uzten dugu. Bilera horiek edo adibidez gazteentzat egiten diren bilerak adibidez beti euskaraz. Beraiek badakite eskolan eredua dago finkatuta, goazen hori indartzera. Barne formakuntzak euskaraz barkatu. Batzordeko bilerak berdin. Askotan badaukagu erdaraz eta euskaraz egiten duten politikariak edo ez. Orduan, hemendik aurrera, beti euskaraz. Alba dugu behintzat, beti euskaraz. Eta, bueno, hemen adibidez, bileran agertu zen puntu bat pixkat zaila edo. Askotan, hitzaldiak edo antolatzen ditugunean, pertsona hori, espezifikoki asko dakien pertsona hori ekartzen dugunean, euskaraz edo erdaraz, normalean erdaraz egiten dute edo ez dira oso euskaldunak. Orduan, zer egin dezakegu? Naiz eta berak
hitzaldia erdaraz eman, txostenak, informazioak iriak edo ze, euskaraz eman. Beti euskararen indar hori bermatzeko. Eta azkeneko diapositiba hau da, teknikariak, begiraleak, langileak, udal eta mankomunitate barruan gaude, eta beti saiatu beharko gara euskararen botere hori bermatzen. Zergatik, udala eta mankomunitateak euskararen aldeko konpromezu handia duelako. Eta hori oso zaila da edukitzea, orain badugula, guazen indarra ematera. Eta besterik gabe, mila esker. Brinka proiektuaz hitz egin behar dugu, eta lagunak. Bueno, egunon guztioi, lehenik eta behin mila esker gonbidapenagatik. Oso pozik gaude gure proiektuarekin eta zenbat eta leku gehiagotan aurkeztu guretzat ere asko sobeki ez, eta gero beste batzuentzat ere ideiak hartzeko baliagarria bada ere, guretzat postasuna da multiplea. Mango dio denborari ni ere batzuetan liatzen naizela. Bueno, hasiko naiz Brinka proiektua azaltzen. Brinka izenetik hasita ja ikusi genuen beharra euskaraz egotearena. Lizarra, zuek kokatzeko ere, eremu mistoan dago, eta esan genezake dagoela euskararen muga imaginario edo teoriko batean, hortik behera, Nafarrotik behera, jaisten da euskararen erabilera eta gaude zonalde honetan eta euskararen erabilera azten ari da pilo bat Lizarran. Zuek datu bat izateko, 3 urteko matrikulazioetan, aurren 3 urteko matrikulazioetan, pozik esan dezakegu 50%ak aukeratzen duela D eredua Lizarrako eskoletan. Datua oso interesgarria da. Eta ez hori bakarrik beste datu bat, 80%ak aukeratzen du euskara duen eredu bat. Euskara ikasgai bezala ematea aukeratzen duen beste 30% bat ere badago. Orduan, hasieratik pentsatzen genuen euskara agertu behar zela bai ala bai programa honen funtsean. Izena Brinko egin ataletik dator eta gero ikusi genuen ere Brinkar gazteleraz ere bazuela lotura eta horregatik aukeratu genuen horrela tarte bat Brinka. Aipatu dizkizudan datu hoietik abiatuta, beste datu interesgarria aurreko legealdian oposizioan geunden indar politikoek euskararen erabilerarako ordenantza bat aprobatu genuen. Ordenantza horrek markatzen ditu portzentai batzuk kontratazioetan eta bar ere euskara jakitea bermatzeko hainbat postuetan. Portzentai horietatik baliatuta zer egin dugu Brinka antolatzeko, teknikari bat kontratatu eta aukera izan genuen
euskara izatea eskatzea. Orduan horrek bermatu du, ja hasieratik proiektu hau aurrera atera duen teknikaria euskalduna ere izatea. Aukera eman digu eta hori kriston aukera da, ez gaudelako edo ez garelako ibili behar gauza guztiak itzultzen eta badugu teknikaria bera euskalduna. Orduan, ja, hasierako abantaila hori, horrek dena erraztu du. Brinka proiektura ailegatu arte, sei bilbide egin dugu. Ideia hau orain dela urte asko, darama Lizarran nire buruan bai, ze proiektu honetan implikazio zuzena izan dut, ni kirol mundutik nator eta beti izan dut horrelako proiektu bat garatzeko ideia buruan, eta beste kirol klub batzuetako arduradunekin hitz eginda, ikusten genuen kiroletan hasiera ez hitzaigula gehiegi gustatzen, hasieratik klubetan sartuta lehiakurtasunean oinarritzen zen, ez dakit beti entrenamenduak oso zuzenduak, ikusten genuen 6 urtekin, 7 urtekin sartzen zirela aurrak ja adibidez saskibaloian edo futbolean normalean oso zabalduena delako futbola, sartzen zirela eta hori bakarrik ikasten zutela. 6 urtetatik bakarrik mugimendu mota batzuk ikasten zituzten. Botea, mugitu, saskibaloia denean, futbolean hankekin ibiltzea, baina gero ikusten genuen ez zela aurretik jarduera fisikorako oinarri sendo bat ematen. Eta eskola orduak, jarduera fisikoko eskola orduak, eskasak direnez, hortan ere bertan ezin zela eman, ez? Orduan, bueltak ematen ikusten genuen interesgarria horrelako proiektu bat martxan jartzea, eta jarri ginen horretan. Zer da brinka? Horra aipatzen dudan bezala, hezkuntza proiektu bat da. Eta horrela jarri genuen hasieratik. Kirolarekin zer ikusi dauka? Bai, gehiago jarduera fisikoarekin. Baina hezkuntza proiektu bat da. Guk uste genuen akatsak errotik zuzentzeko, lehen aipatu ditudan akats horiek, oinarri sendo horiek ez direlako ematen aurrei, kiroletan hasten direnean, eremurik seguruena eskola beraz dela, edo ikastola. Bertan ibiltzen dira, egun osoan, urte osoan ikasten, jolastokian jolasten, eta beraientzat hori da eremu segurua, ez? Eta ikusten genuen programa hau garatzeko ikastetxeak zirela lekurik aproposenak. Eskolak berak, eta lehen aipatu bezala, 150 ereduan matrikulatzen da, beraz, eskolan bertan ematen denez, programa elebiduna da. Ikastolan euskaraz, gaztelerazko eskolan gazteleraz. Lizarran 3 eskola daude, lehen hezkuntzakoak, programa hau dut aipatu, baina 5-8 urteko umeentzat zuzenduta dago, momentuz, ambizioz beteta gaude eta ailegatu nahi dugu 10-11 urteraino, baina momentuz hasi gara 5-8 urte tarte horrekin. Eta hori, eskoletan, ikastolan euskaraz ematen da, eta besteetan gazteleraz. Lizarran 3 eskola daude, eta ailegi ondoan dagoela beste bat. 4 parte hartu dute. 4. Eta 4 ikastetxeetako apimek ere bai. Hasiera-hasieratik beraien gana jo genuen, harrera oso ona izan zen, hasieratik, gurasoen aldetik ere bai, eta beraien partetik jaso ditugu laguntza guztiak. Elkartu ginen ere, horrez gain, beste eragile batzuekin, osasun zentroarekin, bere pediatria sailarekin, ere bai, harrera bikaina izan genuena beraiekin, kirol klub ezberdin batzuekin, TEDER landa garapen agentziarekin, guztiekin hitz egiten genuen guztiekin, azaltzen genien gure pelikula, eta esaten zutuen, ze interesgarria, ez? Gainera zen pixka bat, ez dakit ez, berezia edo berria bezala, eta jendeak, bai, gurekin kontatu, ez? Eta izan dugu hasieratik laguntza pilo bat.
Inklusiboa izan behar zela bagenekien ere, saiatu behar ginen aur guztietara ailegatzen, dena bere egoera pertsonala edo fisikoa, eta horregatik, harremanetan jarri ginen ere, Ana Nafarroako autismo elkartearekin, Anfasekin, eta gaur egun programaren barruan, badago mutiko bat ikastolan beinat deitzen dena, autista dena, eta Anatik psikologo bat jartzen dute berari ere gauzak azaltzeko eta laguntzeko. Badugu ere Anfasekin kontaktua. Inor ez dadila kanpoan geratu edozein dela bere egoera. Gizarte zerbitzuekin ere hitz egin genuen, programa hau koordinatu dugu udal sail ezberdinen artean, hezkuntza, kirola, baina baita gizarte zerbitzuak eta berdintasun sailekin. Eta gizarte zerbitzuetatik eskaintzen dira deskontuak edo renta garantiza daukatenei beste prezio bat jartzen zaie, norbaitek ezin badu asumitu kuota gizarte zerbitzuak ere bere gain hartzen du, ez dut aipatu, kuota da 1 eurokoa, familia ez dakit horrela zongi izan da dagoen, baina familia normal batentzat, eta gero, 70 euro familia ugarientzako eta renta garantizatzako, baina esan bezala, norbaitek ezin badu asumitu, udalak bere gain hartzen du gizarte zerbitzuetako informe batekin, noski, baina bere gain hartuko luke kuota. Saioak eskolan bertan ematen dira, bere hizkuntza ereduan, astean 2 eta egun bakoitzean ordu bat. Gero gertatzen da, kasuistika ezberdinak izan ditugu eta adibidez 2 eskoletan erabaki dute 2 saio ezberdin egin beharrean elkartzen dituztela 2 batean eta ematen dituzte 2 ordu jarraian. Hori horrela izan da, urtean zehar horrela da, baina gero hilabetero, eta horregatik jarri dut hemen hau zehazki, familia topaketa batzuk egiten dira. Hau da, Lizarrako 3 ikastetxe eta Aiegiko ikastetxeko haur guztiak joaten dira, aurreko larun batean izan genuen lehenengoa, joaten dira eskola batera, denak, beraien familiekin, joko, jolas eta gauza ezberdinak egitera. Zergatik uste dugu oso garrantzitsuak direla topaketa hauek? Brinka proiektua, hezkuntza proiektua bat izateaz gain, kirol proiektu bat izateaz gain, edo jarduera fisiko proiektu bat izateaz gain, hiri proiektu bat delako. Oraindik harago, joan nahi dugu, zer bilatzen dugu proiektu honekin, ikastetxe ezberdinetako aurrek beraien artean harremana ere izatea. Gertatu zen, aurreko larun batean izan genuen lehenengo topaketan, kontatu zidan guraso batek, ama batek. Esaten zidan, joaten ginen Remontibal ikastetxe publikora, han izan zelako lehenengoa, eta bere semeak esan zion, zer da Remontibal? Ez zuen ez da beste eskola baten izena ezagutzen. Lizarrako bertakoa izan da. Horrek ematen digu, nola gauden hirian askotan edo gizartean, ez dugula ezagutzen ondoko eskola bat. Pentsaia, beraiekin harremanak izatea. Orduan, zer bilatzen dugu topaketa hauekin? Hori. Saretzea eta beraien artean elkar ezagutzea eta elkarren artean jolasak egitea, planteatzen diren joko eta jolasak taldeka egin behar badira, ez da ikastolako taldea, Remontibaleko taldea, Materdeiko taldea eta Santanako taldea. Ez, talde horretan daude ikastolakoa, Remontibalekoa, Santanakoa eta Materdeikoak. Denak elkarrekin talde berean, beraien gurasoekin, joko eta jolas batzuk elkarrekin egiten. Horregatik esaten dugu hiri proiektu bat dela. Ez dela bakarrik hezkuntza edo kirol proiektu bat. Ari gara, uste dut, ari garela hor oinarria jartzen gero harremanak, hiri harremanak sendotzeko. Eta gainera, eta horregatik gaude gaur proiektu hau hemen azaltzen,
jarduera fisiko batean oinarrituta, jarduera fisikoan oinarrituta edo kirolean oinarrituta. Jarduera fisikoa aipatzen dut asko, kirol hitzatik pixka bat aldentzen garelako. Hasi ginen multikirola bezala programa hau planteatzen. Agian termino hori oso edatuta dagoelako, eta multikirola, oso ezaguna zenez, multikirolarekin hasi ginen, baina konturatu gara, benetan ez garela kirolaz ari, jarduera fisikoaz ari garela, eta balore batzui buruz eta oinarri batzuk, motoreak eta bar, ezarriz, gero bai, aurrerago, edozein kirolerako baliagarriak izango direnak. Ongi korrika egiten duen mutiko batek, ongi salto egiten duen neska batek, eskuak ongi erabiltzen dituen edozein umek, gero, edozein kirola aukeratzeko, izango ditu erraminta batzuk. Eta hori da, guk programa honekin eman nahi duguna. Nola antolatzen dugu lan hori? Aipatu bezala, 5-8 urteko umei zuzendua dago, eta 6 dominio edo 6, ez dakit nola den, beti dominio hitza egin dugu, 6 arlo hauetan oinarritzen dira joko eta jolasak. Lehiakortasunetik hori ez dute esan, bai egoten direla noizbinka jolas batzuk, lehia pixka bat beraien artean izateko, baina ez da ekintza lehiakortasunik. Eremuak, bakarkako jarduerak, umeak bakarrik egin beharreko jolasak edo ariketak, buruz-buruko jarduerak, hemen, gizue, azken finean denek badugula gure baitan ez, bestearen kontrapizka bat lehiatzeko grin hori, eta orduan, izaten dira buruz-buruko ariketak, beti, gogoratu, joko eta jolas buruz ari garela. Kolaborazioko jarduerak, norbaiten laguntza behar dut nik hau aurrera ateratzeko, bestela ezingo dut. Kolaborazio oposizio jarduerak, taldeak, nik laguntza behar dut aurrera emateko, baina nire parean ere badago beste talde bat, beraien ekintza egingo dituztela, guri kontra egiteko, edo horrek eragiten digu pentsatzea eta estrategia berriak erabakitzea momentuan edo lantzea. Ziurgabetasuna duten jarduerak, ziurgabetasuna hitz egiten dugunean da eramatea adibidez eremu ez ezagun batera, adibidez parkera atera, eta kirol material bat beharrean, zuhaitzak, hostoak, adarrak, harriak, gauzak erabiltzera behartu. Eta gainera ez behartu bakarrik, baizik eta ematen ari diegula gero etorkizunean baloi bat gabe edo soka bat gabe edo raketa bat gabe jolastu ahal izatea eman dizkiegulako hainbat erraminta, ez? Eta gero gorputza adierazpena, batzuetan ahaztu egiten zaigula hori ere jarduera fisikoa dela eta dantzak, antzerkiak eta bar ere landuko ditugu. Gorputza mugitzea, azken finean da, gorputza bere osotasunean mugitzea ikasi, eta gorputza adierazpena edo adierazpen artistikoan hori ere lantzen da. Diptiko bat sortu dugu, ekarri ditut batzuk gero eraman nahi baditizue ikusteko, azkar irakurriko bertan aipatzen den eta horrela askoz gehiago ezagutuko dugulako zer den brinka. Aipatzen dugu, elebiz dago, noski, trataera berdina, tamaina berdina, kolore berdina, ez da ikusten ditugun kartelak bezala, gazteleraskok lehenengo hitzak primeran eta gero euskarazkoak pixka txikiagoak eta beste kolore apalago batean, horrelako supervision izango bagenu bezala euskaldunok. Zergatik brinka, espezializazio goiztiarra saiesten badugu, jarduera fisikoaren uste goiztiarra galaraziko dugulako. Eta hau da programaren funtsetariko bat, eta gaina garrantzitsua. Uste goiztiarra, batez ere nesken artean.
ailegatzen da momentu bat, normalean ja aukeratu behar duguna askotan kirola edo ikasi edo normalean ikasketak gailentzen dira batez ere nesken artean. Eta bilatzen duguna programa honekin da gustua hartzea jarduera fisikoa egiteari, ez lehiakortasun baten ikuspuntutik, baizik eta gustuagatik eta zure gorputzarekin gustura egotearekin, horrek bermatuko duelako gero zailago izatea, kirola utziko dut, ez. Ja gustua baduzu hasieratik, ez. Jarduera fisiko anitz ezagutzea oso onuragarria da, geroko garapenerako eta aurrek etorkizunean praktikatu nahi duten kirol edo jarduera fisiko bat aukeratzeko. Eta hau da, beste funtsa, ez? Oinarriak jarri, gero, ailegatzen denean kirol bat aukeratzeko ordua ailegatzen denean, ezagutzen dituzu ja, ezakitzen bat mugimendu eta kirol ere, saiatuko gure ideia da handitzea 10-11 urteraino ailegatzea eta bai azken urte horietan ja sartzen hasi kirol espezifikoak. Ordura arte gure ideia da ez hartzea kirola. Jokoak eta jolasak. Gero nahi baduzue irakurri dezakezue, bestela denbora ari naiz heltzen eta hori, hau aipatu dut, gutxi gora bera, inskripzio horriak euskaraz behal egin dira, kartelak eta bitikoak bizkuntzetan egin dira, egin ditugun bilerak euskaraz egin dira ikastolan eta Remontibal eskola publikoan euskarazko ereduan. Gauza interesgarri bat, eta datu interesgarri bat, euskara edo kultura sailetik uste dut, eta horrela dela uste dut, hau da Lizarrako udalak euskaraz eskaintzen duen lehenengo programa. Orain arte denak ziren gazteleraz. Gerontogimnasia para mayores, denak gazteleraz. Honek baditu bi atalak, euskarazkoak eta gaztelerazkoak. Eta nire ustez da lehenengo aldia. Topaketak, aipatu ditu dela lehen familia topaketak, eta gaur jardunaldi honetan ideiak ateratzen ditugun ere arazoak elkartzen ditugu lau ikastetxetako umeak. Batzuk euskaldunak, beste batzuk ez. Lehenengo topaketan nola egin genuen, azalpenak euskaraz euskaldunei eta gaztelerazkoei, baina gero, gurasoen artean ere euskaldun gutxi zeudenez, pasa ginen iaia erabat gaztelerara. Orduan, ea hemen gero guztion artean aurkitzen ditugun hori nola saiesteko ideiak edo. Datuak, pixka bat kontzientzia hartzeko edo dimentsio hartzeko. Programa honekin hasi ginenean, aurrikusten genituen 40-50 haur apuntatuko zirela, eta horrekin lan egin genuen eta landu genituen aurrekontuak. Uste genuen eskola bakoitzeko talde bat, 10-11-12 umeko talde bat eskola bakoitzeko, lau eskola, 40-50 inguru. Zer gertatu zaigu? Bikoiztu egin dugula eta gainera de sobra. Ehunda bat, baino gehiago uste dut gaudela orain, hemen hau egin genuenean ehunda bat ziren, baina joan dira apuntatzen gehiago, ehunda lau, ehunda bost direla uste dut, eta beraz oso pozik gaude, harrera izan da ikaragarria. Ikusten duzuenez, Santa Ana dela erdarazko eskola 13 haur daude, Remontibal, eta hemen aipatuko dute gauza celebre bat. Remontibalen hor jartzen du 23, baina uste dut gehiago direla, uste dut gehiago direla, ez dakit 27, ez, 23 dira Remontibalen, daude justu limitean monitore batekin gaudelarri. Zer gertatu zaigu Remontibalen? Apuntatu zitzaizkigula 19 D eredukoak, eta 7 edo 8 paikoak. Baina euskara daukatena ere ikasgai bezala. 19, 7.
zer egingo dugu? Askotan zer gertatu da, pues denek egiteko, gazteleraz. Guk hasieratik argi izan genuen, euskarazko taldea. Nahi badute, apunta daitezela. Paiko 7 horietatik 4 jarraitute. Eta euskarazko taldean daude. Zerbait ulertzen dute eta hori, baina behar denean refuerzo batekin, baina euskaraz ateratzea erabaki genuen. Eta pentsatu genuen, nos van a llover, que se quedan fuera, pues erabaki genuen euskarazko taldea atera barzela eta euskarazko taldea atera da. Mater Dein 2 talde atera dira, hau da, Aiegiko eskola, eta ikusteko ze arrakasta izan duen, adibidez eskola honetan, Mater Dei eskolak bere gain hartu ditu matrikula guztiak. Apuntatzen ziren ume guztien matrikulak eskolak ordaintzen ditu. Era bat, ez zaituztet engainatuko, hori da gure mundu idealan nahiko genukena lortu, baina horrela batean eskola bateko hori horrela esatea, eta bestei ere esan diegu, ez dizuegu eskateko 100%, baina bai, programa honekin ados baldin bazaudete eta interesgarria iruditzen bazaizue, mendik aurrera, zuek asumitu portzentai bat eskolatik, ikastolatik, 150%, 150%. Azken finean horrek emango ditu laguntzak eta hori jende gehiago apuntatzeko. Eta gero Lizarra ikastolan, ikusten duzuenez, gehiengo 2 talde atera dira eta eskolarik jendetsuena da. Diru laguntzak bilatu ditugu, nola ez? Hau aurrera ateratzeko. Teknikari bat kontratatu genuen, 6 hilabetez, hori asumitu du Lizarrako udalak, baina gero, kuotaz gain, bazegoen oraindik piko handi bat ordaindu beharra. Eta aurkeztu ginen Nafarroako Kirol eta Gazteria Institutuak atera dituen multikirol diru laguntza deialdira, eta zorionez, edo ez dakite oso salbiste pozgarria jaso dugu, uste dut puntuaziorik altuena jaso dugula, eta jaso zitekeen gehiena jaso dugula, dira 6.000 euro. 6.000 euro zen topea, oinarrietan zegoen esarrita, 6.000 euro gehienez jaso zitekela programa hauengatik, eta jasoko ditugu 6.000 euro horiek. Aprobetxatzen dut hemen Ruben dagoela eskatzeko tope hori pizka bat igotzea, ikusten duzulako, gauza interesgarriak sortu daitezken. Horrez gain, udalak, teknikariaz gain, udalak asumitzen ditu, uste dut, 9.000 euro inguru. Hau da, programa hau, aurrentzat, ikastetxe guztietan horrelako zerbait egiteagatik, 9.000 euro. Lizarra batentzako, nire ustez oso ongi inbertituta. Eta bukatzeko, eta gauza bat ez dudan aipatu eta batez ere kirolarekin zerikusia duena eta hemen kirol teknikariak eta bar zaudetenez, beste gauza bat oso argia genuena, ez genuela nahi programa hau aurrera ateratzeko edozein pertsona. Edo edozein, ez dakit, ez niri kirola gustatzen zain nik egin gut, ez. Biatu ditugu profesionalak. Enpresa batekin egin dugu, Sport Madness enpresarekin, hemen gainera badaude batzuk, eta denek badute jarduera fisikoko ikasketak eta hori da bilatzen genuena, profesionalak programa hau ongi aurrera ateratzeko. Gure ideia, urrengo ikasturtea bukatzen denean, atera plegu bat non honen dinamizazioa eta monitoreak kontratatzeko, igual urterako edo, atera eta nortzuk aurkezten diren eta nortzuk irabazten dute. Momentuz egin behar izan dugu kontratazio bat ikasturte honetarako, baina bai, aterako dugula etorkizunean epe luze baterako. Eta beste zerbait esan behar nuen eta aztu zait. Eta gainera pasatu nahi zenez,
hemen utziko dut. Orain denok joan gara pozik salto eta behinkorra kafe hartzera, baina joan baino lehen aipatu nahi dizuet, gero talde dinamika bat ginen dugula, kafetik bueltan, eta horretarako lan talde prestatu dituztera. Orduan esanen dizuet, norrotakoen, goian izanen dela, eta nortzu egonen zareten talde bakoitzean. Eduardorekin, Felix, Alzelai, Arantxa Blanco, Margarita Rotien, Alfonso Gogorpena, Mikel Egarra, Asier Patos, Manes Pergarena eta Kontzior. Kontxirekin, Ainhoa Beraza, Jose Guztitza, Santi Espinal, Amaia Ikurra, Juan Carlos Martínez, Larraitz Osés, Unai Razkin eta Maia Kastresana. Maiterekin, Juancho Pezetxea, Koldo Colombo, Asier Galarza, Lori Lujo, Ana Mindeguia, Mikel Navarro, Elizabeth Sant Esteban, Mikel eta Mikelekin, Olatz Benales, Carlos Ekiza, Amaia Gerrikagoitia, Mikel Jaunarena, Sergio Nieto, Maidero Txandorena, Aritz San Miguel, Itziar Zenborain eta Ana Alberro. Orduan ongi ditzen bat zaizue, orain hartuko dugu kafetxo azkar bat, eta gero jarraituko dugu. Eskerrik asko. Gero, hemendikan zenbat, 10 minutu, 20 minutu.
bat uste dutela jendeak hitz egiteko espazioak behar dituela. Gai honetan esan nahi dut, ekarpen desente egonda eta denboraz oso mugatuta sentitu gara ariketa egiteko. Orduan, esango dugu bakoitzak gure taldean zer labur eta ingo duguna da iruditzen bat zaizue. Lehenengo esan ia zer proiektu erakarri digun atentzioa, taldeetan nola baloratu den. Ez dute, sartuko gara zuzenean, dio denbora batik ere bai, sartuko gara proposamenen zakura zuzenean. Gure taldea, hizkuntza paisaiaren eskolan ez dugu egin, ez gara iritsi. Hasi gara, atzetik aurrera, propio, hau pentsatu zerrazen izan zitekela eta ez dugu denbora eman. Zuek, hizkuntza paisaia? Bai. Bota? Eta arrazoia, bai. Hau nahiko azkar egin dugu. Guztiek 3 ekintza berak aukeratu dituzte eta gero graduatzean, graduatu ditugu eta graduatzean graduatzean nahiko berehala ailegatu gara adostu ditugu, bai? Eta lehenengoa da kirol elkartentzako diru laguntza deialdietan hizkuntza irizpideak txertatzea. Bigarrena administraziotik itzulpen zerbitzua elkartentzat. Eta hirugarrena, aukeratu dugun hirugarrena eta hirugarren balorazioa izan duena, euskara plana diseinatzeko aholkularitza eskaintzea. Eskaintzan... barkatu. Egiten dugu hizkuntza paisaiaren. Gurean 8 pertsona ginen eta aukeratu ditugunak izan dira lehenengo hizkuntza irizpidea jasotzeko proposamena egitea elkartei. Bigarrena administraziotik itzulpen zerbitzua elkartendako. Eta hirugarrena kirol elkartendako diru laguntza deialdietan hizkuntza irizpideak txertatzea. Antzeko, ez? Bueno, guk printzipioz ordena baldatu egin dugu, lehendabizikoan jarri dugu euskara plana diseinatzeko aholkularitza eskaintzea, bigarrenean irizpideak, eta hirugarren postuan nolabait esateko administraziotik euskara zerbitzua eskaintzea eskatu elkartendako. Orduan nik uste adostasun dezentean ez eta ordena diferentean jarri. Eskaintza? Hemen iritzi diferenteak izan dira eta aukera gehiago. Ikusi duguna izan da, nondik datorren bakoitzak aukeratzen du bata edo bestea eta lehentasunak ematean gauza bera egiten duela. Ez da gauza bera, udal handi batetik etortzea euskara teknikaria izan edo kirol teknikaria izan edo entrenatzailea izan eta elkarte batekoa izan. Orduan, 5 baino gehiago aukeratu dira, baina graduatzean aukeratu direnak hauek dira eta lehenengoa izan da azpikontratazioetako baldintza pleguetan ezartzea monitori euskaldunak. Baina beti ere esaten dizuet, ez da gauza bera, udaletik bazatoz edo elkarte batetik bazatoz. Orduan, lehentasunak diferenteak ziren. Bigarrena, monitori profesional euskaldunen lan poltsa. Hirugarrena aukeratu da guztiak euskaldunak ez izan arren taldeak euskaraz funtzionatzeko eskaintza egitea. Eta laugarrenean enpatea. Monitor euskaldunentzako prestakuntza hizkuntzen kudeaketan eta euskararen sustapenean eta monitor euskaldunak sensibilizazioa eta oinarrizko esapideak. Beste batzuk aukeratuak izan dira, baina ez ditugu horiek ja graduatu 5., 6. edo 7. tokian egongo liratekelako. Gure taldean errepikatzen dira azpikontratazioena, monitor euskaldunen lan poltsarena, eta guztiak euskaldunak ez izan arren taldeak euskaraz eskaintzea. Eta gaitu dira, entrenatzaile edo monitori titula euskaraz ateratzeko aukera eskaintzearena, eta izen emate prozeduretan euskaldunak identifikatzeko urriak ezartzea. Gurean lehenengo lauak dira monitorei buruz, lehenengo izan da monitore profesional euskaldunen lan poltsa,
Bigarrena izan da azpi kontratazioetako baldintza pleguetan esartzea monitore euskaldunak. Hirugarrena monitore erdaldunak, sozializazio eta oinarrizko esarkideak. Eta laugarrena monitore erdaldunak euskalduntza ikastaroak, eta diferentea dena da bosgarrena guztiak euskaldunak ez izan arren, taldeak euskaraz funtzionatzeko eskaintza egitea. Gure kasuan errepikatu egiten dira pizkat hemen aipatutako pizkat tituluak edola, baina ordena ere diferentea. Orduan lehenengo postuan nolabait esateko monitore profesional edo titulu euskaldunen lan poltsan, hori garrantzia eman, gero beste bigarrenean hori sensibilizazio kanpainak egitea kirol elkarteetan, hirugarrenean horre entrenatzaile monitore titulu euskeraz ateratzeko eskaintza egitea, laugarren postuan azpi kontratazioen pleguetan sartzea pizkate monitore euskaldun beharra, eta bosgarren postuan hori guztiak kirol taldeetan guztiak euskaldunak izan ez arren, taldeak euskeraz funtzionatzeko eskaintza egitea. Hori izan dira. Bukaerakoan? Bai, bukaeran prestakuntza baliabideak eta harreman arlotan federazioek zerbitzuak eta komunikazioak euskeraz ere emateko eragitea hori topean. Bigarren tokian erabaki da edo kontuan hartu da laguntza teknikoa, itzulpenak, aholkularitza, prestakuntza ikusi eta hor multzo honetan gauza asko sartzen direla. Hirugarrenean kirol eta euskara teknikarien arteko elkarlana sustatzea. Laugarrenean koordinazio gune bat ezartzea, koordinazioa ikusi da oso importantea dela, eta koordinazio gune bat ezartzea kirolean euskara nola sustatu lantzeko, eta monitore izateko ikastaroetan euskararen normalizazioa txertatu. Gurean denak, berdin, salbuespen batekin, gutxieneko laguntza edo zerbitzuak definitu eta Nafarroa osoan orokortu, hori izan da gure taldean bai atera dena, eta ez da atera euskara eta kirol teknikarien arteko elkarlanarena, baina besteetan berdin. Gurean azpimarratu da bereziki komunikazioa eta elkarlana, zuzen ere kirol eta euskara teknikarien arteko elkarlana sustatzea da lehenengoa. Bigarrena da kirol jardueren bidez euskara sustatzeko berariazko prestakuntza saioak. Hirugarrena federazioek zerbitzuak eta komunikazioak euskaraz ere emateko eragitea. Laugarrena koordinazio gune bat eratzea, kirolean euskara nola sustatu lantzeko. Eta bosgarrena gutxieneko laguntza eta zerbitzua definitu eta Nafarroa osoan orokortu, abian dauden esperientziak orokortu. Gu pizka bat Eduardoren bidetik lehenengo postuan horre gune bat sortzea, eta horre, gune hortan kirol eta euskara teknikarian hor sartzea, hori izango zen lehendabiziko pausoa. Bigarrena, kirol teknikarien dako horre euskararen normalizazio buruzko prestakuntza ere egitea, zen arazoak ikusten dira kirol teknikarien artean. Hirugarrenean laguntza tekniko ere eskaintzea, laugarren postuan ere pizkat federazioen gaia aipatzen da, eta gero bosgarren puntuan hori, pizkat bermatzea hori Nafarroko gobernuarekin harremanak euskeraz egitea. Eusteko foroarena uste dut guztietan atera dela, gaurkoa ere foro bat da, eta berdi denotatik garrozen jarraitzeko aukera dagoen. Eskerrik asko, ideia mamitxura interesgarrian ari dira ateratze, eta orain ja, bagoaz, poliki bukaera aldera, orain Eduardo Aldasororen parte hartzea izanen dugu. Euskararen adierazleei buruz hitzatzeko, horren buruko lana du, azterlan eta plangintza helburua da, Eduardo Aldasoro Euskararen berak hartuko du hitza, bukatzeko.
Beno, azterlana baina bada programa bat. Programa mankomunitateko programa bat egiten dugula Euskara, Euskal Herria, Euskarako lurralde guztietako erakundeak. Eusko Jaurlaritza, Nafarroako Gobernua, Iparraldeko Erakunde Publikoa eta Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako diputazioak. Euskararen adierazle sistema helburua dauka euskararen egoera eta bilakaeraren azterketa egitea, baina guretzat Nafarroarako esan beharra dago, aitzakia izan da gure beharrak asetzeko ikusteko ze gabezia genitun ikerketa munduan eta neurria jartzeko arlo honetan. Euskararen adierazle sistema alojatua dago Euskarabideko web orrian. Printzipioz, orain arte, 36 adierazle daude, 5 multzotan sailkatuak. Lehenengo multzoan da deskriptiboa, Euskararen estatus juridikoa deskribatzen da, lurralde bakoitzean, elkarte autonomoan, Nafarroan eta Iparraldean. Bigarren multzoan daude datu soziolinguistiko orokorrak, gaitasuna, erabilera, jarrerak. Datu horiek hartuta daude ikerketa soziolinguistikotik, kaleko neurritik eta bar. Hirugarren multzoan dugu jabekuntza adierazleak, familian ematen den erabilera, hezkuntza datuak, eta hezkuntza datuetan bi azpi multzo handi, derrigorrezko irakaskuntza batxilergo eta lanbide heziketakoak, eta unibertsitateko irakaskuntza. Eta gero helduen euskalduntzea. Laugarren multzoan baditugu arlo zeharkako arloak, administrazioa eta oinarrizko zerbitzuak, sozioekonomia, kultura, harreman informalak eta aisialdi antolatua, eta ingurune digitala. Eta bosgarrenean badaude datu adierazle soziodemografiko orokor batzuk, biztanleria eta bar. Programan aukera anitz ematen dira, aukeratu daitezke hasteko lurraldeak, Euskal Herria, Elkarte Autonoma, Nafarroa, Iparraldea, Araba, Bizkaia, Gipuzkoa. Adibidez, horra agertzen zaizun horretan, Euskara gaitasuna adinaren arabera, sartu dugu, jakiteko nolakoa den, eta inkesta soziolinguistikoan bereizten ziren taldeak, egin daiteke guztira, euskaldunak, euskaldun hartzaileak eta erdaldunak. Adin tramoetan ere berezita dago, hor aukerak daude, 16, 21, 24, barkatu, 25, 34, 35, 49, 50, 64, eta 65 edo gehiagokoak. Eta gero, orain arte egin diren inkesta soziolinguistikoen urteak. 1991 hasita eta 2016an izan zela azkenengo urtean. Orduan, adibidez honetan aurkeratu du Nafarroa, zenbat euskaldun daude, adin tramoak, eta agertzen zaigu horrelako eskema bat, horrelako kuadro bat. Aukeratu ditugu 3 data ikusteko 10 urtetan eman den evoluzioa. 2016, 2006, 1996. Programak ematen ditu beste aukerak, kasu honetan ordenatua daude datuak adintramoen araberan, eta gero grafiko egia zen simple batzuk ematen ditu adibidez hemen multzoka edo diagrama batean. Esan dudan moduan, guretzat baliogarri izan da jakiteko ze gabezia genitu Nafarroan.
maila orokorrean egiten ziren datua bagenitun, ikerketa soziolinguistikoaren, arenak, kale neurketarenak, eta bar, Jaurlaritzak Euskal Herri osorako egin dituen hainbat neurketa, kultura arloan, konsumoaren arloan adibidez eta bar. Baina hemen datu falta ikaragarria genuen, eta orduan egin genuen lehenengo gauza izan zen departamentoekin hitz egitea eta talde berezi batzuk martxan jartzea. Adibidez, hezkuntzan Eusko Jaurlaritzak bazituen elkarte autonomorako datu batzuk eginak, eta pentsatu genuen Nafarroan lortzeko modurik errazena izango litzakela guk egiten ditugun, eskoletan egiten ditugun frogak aprobetxatu pasatzea inkesta bat. Eskola Kontseiluarekin eta Hezkuntza Departamentuarekin jarri ginen harremanetan, eta iaztik hasi gara pasatzen inkesta hori lehenengo hezkuntzako 4. mailan eta DBH-ko 2. Horrela izango ditugu hainbat adierazle eta hainbat datu. Hori bera egin dugu ere unibertsitate publikoarekin. Unibertsitate publikoa integratu da Euskal Herriko batzorde berezi batean, nun lurralde guztietako entitateak daude, eta hor hasi dira aztertzen hainbat adierazle arlo horretan. Eta hori bera egin dugu Kirol eta Gazteria Institutuarekin. Konturatu ginen, esaten dudan moduan, talde horretan badaude 3 diputazioen ordezkariak, Eusko Jaurlaritzarenak, Iparraldeko bulegokoak eta Nafarroko gobernua. Asmoa zen adierazle batzu definitzea hor agertzen direnak, kirola euskeraz egiten den eskaintza erakundetan, federazioetan eta klubetan, eta datu batzuk ere izatea. Zenbat kirolarik egiten dute euskaraz, ze gaitasuna duten, entrenatzaileen gaitasuna eta epaileen gaitasuna. Konturatu gara urte bat gutxi gora bera badaramagu lanean, eta konturatu gara arazo estrukturalak ditugula. Azteko lurralde bakoitzean badagoela sistema bat neurtzeko. Orduan gure sailak ere izango da denok erabiltzea soporte bera, datu berak lortzeko nolabait 3 lurraldetan. Honetan ere oso sistema diferentek aurkitzen gara, gure menpekotasuna estatuekiko nabarmena da. Eta konturatu gara, Frantziak baduela sistema bat, oso zentralizatua Parisen, eta gurean ere gauza batzuk, ez garela autonoma pensatzen genuen bezala ere, gauza batzuk Espainiako federazioetatik etortzen direla, eta horiek kontrolatzeko ere zaila dela. Baina, hasi gara, eta hartu dugun lehenengo neurria da, kirol jokuetan, saiakera bat egin dugu aurten, eta bizkat Andoni Irujok esplikatuko dizu bera bai da programan arduraduna, zer den kirol jokuak, eta zein den egin dugun saiakera. Bueno, kaixo, egunon guztioi. Lan egiten du Nafarroko Kirol eta Gazteria Institutuan, ardurarik handiena, lan ardura handiena da Nafarroko Kirol jokoak. Nik uste du Nafarroko Kirol jokuak guztiok ezagutzen duzuela, azken finean aurten da 32. edizioa. Kirola hasieratik ona handituz ibili da, eta gaur egun oso eskola adineko kirolik edo kirol programarik handiena da. Parte hartzen dute gehien bat 10 eta 18 urte bitarteko eskola adineko kirolariak, eta banatuta kategoria ezberdinetan, kimuak, haurrak, kadeta eta gaztea. Honez gain, federazio batzuek daukate edo kirol modetate batzuetan benjaminek ere parte hartzen dute, eta gero aurten ere, Lizarran egin den bezalaze eta kirolastapena beste modu batean planteatzeko sortu genuen joan den urtean kirola anitza edo multikirola.
Kirol, lehen esan dizuetan bezala, oso programa zabala, 36 federazioek parte hartzen dute, haiekin, bakoitzarekin daukagu lankidetza hitzarmen bat, eta gero, kirol federazio bakoitza garatzen ditu kirol espezialitate ezberdinak. Osotara, 70 kirol espezialitatea. Eta gutxi gora bera, 28.000 partaide ditu programak. Nafarroa Kirol Jokoek badute araudia, eta araudiaren barruan badago parte hartzaileen guztien hizkuntz eskubideak bermatuko direla, eta ari gara aurre pausoak ematen poliki-poliki. Esate baterako Euskara Bidearekin eta Nafarroako Kirolaren eta Gazteen Institutoarekin badaukagu ja diru laguntza eta pertsona bat federazioei euskaratzeko eta eskubideen linguistikoak, hizkuntz eskubideak bermatzeko, eta esate baterako ja dominak, garai ikurrak, trofeoak eta elebiz egiten ditugu. Gero ari gara, bereziki lan egiten gara pasai bizualean. Ikusten dugu hori dela alde batetik eragina handia dauka, eta bestetik igual hasteko modurik errazena dela. Bestetik, printzipioz, federazio bakoitzak egiten du, prestatzen du bere izen ematea. Izen ematea ez da egiten federazio guztiek batera, baizik eta federazio bakoitza doka bere urteko egutegia. Orduan, gaur egun federaziorik handienak, futbola, saskibaloi, eskubaloia egin dute izen ematea, beste batzuek egingo dute igual urtarrilean edo otsailean. Federazioa badakoa bere egutegia. Dena den, eta bakoitzak prestatzen ditu bere izen emateak, edo bere izen emate prozedura. Horretan eskatu diegu galdetzea edo federazioak izan diegu galdetu behar dutela parte hartzen dutenen euskara ezagutza. Eta horretarako egin dugu galdera simple bat. Eskatu diegu federazioei izen ematean, nahi eta nahi ez, galdetu behar dute parte hartzaileen hezkuntza eredua. Jakinda, A eredukoa badira, hartzaileak izan daitezkela, D eredukoak baldin badira euskaldunak, gai direla hitz egiteko eta ulertzeko dena, eta G eredukoak baldin badira, orduan ez dakite zer euskararen inguruan. Orduan, pentsatzen dugu gure hizkuntz politika programa honetan eta hobekuntza ildoa jartzeko jakin behar dugu lehenik eta behin errealitatea. Hori eskatu diogu federazioei, eta orain hemendik aurrera hasiko gara datuak eskatzen federazioei diagnostiko bat egiteko eta jakiteko non dauden beharrik handienak eta igual lehentasun ildoak jarri. Eta hori da egin duguna euskararen adierazle sistemarekin momentuz. Espero dugu etorkizunean gehiago ahal izatea eta momentuz egin duguna hauxe da. Niregatik ez da gehiagorik. Eskerrik asko. Orain ja amaitzear dago saio hau eta ongiruditzen bat zaizu eta gogora pixka bat dugunez ireki dezakegu txanda bat, nahi bari baduzu ezakit beste karkenik egin edo galderari edo euskarketarik baldin baduzue konpartitzeko besteekin, orain izan daiteke momentu. Ezakit, edo behar duzu igual denbora pixka dena digeritzeko hori ere, nahiko trinkoa izan da saioa, baina norbaitek nahiko balu zerbait esan, gustatu zaizuen, interesgarria ikusi duzuen, bai ez?
parte hartze polita izan da ere bai, talde dinamiketan, ez? Eta ideiak atera dira. Beraz, ongi iruditzen bat zaizue, bueno, hemen alde batetikan badugu oso modu grafiko eta ikusgarrian saio honen laburpena. Eta hemen Miren eta Are, egon dira isil-isilean, goizekoak ganean. Eta hemen, bueno, zer bildu duzue, igual kontiguzue guri ere pixka batean. Gero bilduko gara ikustera, baina ze atalak edo nabarmendu dituzue. Bueno, gaurko saio hontan hiru bloke printzipaluk ditugu, hasiera baten ikerketa baten datuak eman dira, gero lau esperientzia elkarbanatu dituzte eta bukaeran talde dinamika bat egon da eta hortik ondorio batzuketara ditugu. Labur-labur, ikerketatik etaratako ondorioak, kontestu pixka bat jartzeko, hemen markatzezian bi eremu, alde batetik euskalduna eta beste batetik mistua, 78 galdete egin dira eta hortaz gain eztabaida talde batzuk jarri dira martxan. Hortik irtetzezian ondorixotako batzuk zian, euskarazko eskaintza eremu euskaldunian 89% zala, eta eremu mistuan 40% erdixa, gutxo gora bera. Euskarrixan normalian eremu euskaldunian bi hizkuntzatan lantzen ziala eta eremu mistuan 40% gaztelania utxian, eta honek bai igual eskaintza hori elebitan eukitzea euskarai kalte o min itxesotzala aurre ikustezan. Gero bai beste gauzetakoa zan monitore askok euskeraz ezekixela, orduan klase horrek edo saio horrek erderaz ematen ziala, eta hortaz gain hiztun erdaldunak eukitzea saioetan itxesabala eta aldia erdaldundu joera hori hartu erderaz berba itxeko hortara. Eta ondorixo hortatik pixkat etara ditugun aurrera pauso batzuk izan dira eskaintzak hobetu behar diala, teknikarixe begira prestakuntza bultzatu bidala, elkarlana sustatu, foruak sortu pixkat gai honek lantzeko, diru laguntza gehiago eskatu bebai itzulpenetan laguntzak eta eukitzeko, gobernuakin harremandanak euskeraz landu behar diala eta gero hizkuntza irizpideak txertatu prozesu honetan. Esperientzekin lotuta, hori lau esperientzia elkarbanat dituzte gaur gurekin eta hortik ideia pila bat irten dira, gero nahi baldin baduzue gerturatu zehatz mehatz ikusteko, baina batzuk haitxatzekotan lehenengo esperientziatik nabarmentzen dian gauza batzuk, umiak hasi eta bizi behar derela valentzieraz, bebai haitxatzezian umiak geletatik eta kanpora irten behar ziala, eta jolastokitan hizkuntza sustatzeko bai joku ezberdinen bidez gauza ezberdinak lantzi itxustela. Zer gehiago. Euskal Herri mailan da eredua finkatu behar dela, hortaz gain lan eremuan bai aldaketa bat egon bidala eta euskerara gehiago jo. Kirolak hontan eragin handixa daukala, azkenian bai ikustezalako kirolian euskera erabiltzia, hizkuntza ibultza handixa emate zotzala. Saskibaloi elkartian kasuan, haitxatzezian bai gauza asko lantzez itxustela elebitan, baina bai zebiztela saiatzen pixka gauza batzutan euskerara jotzen hizkuntza sustatzeko alde hortatik, eta materiala euskararatzen, pertsona berrixa kontratau aurretik, euskera maila zelakoa dauken galdetu eta aldan enean behintzet taldean euskal hiztunak sartu. Eta azkenengo brinka proiektutik irten dian ideia batzuk, dala, Lizarran itxen da lehenengo proiektua euskaraz, udaletik bultzatzen dana, ikastetxe ezberdinetako aurrak batzen lagundu dituan proiektu bat izan dela, sarian sortu dana, inklusiboa, eta
bueno, bai pixkat proiektu honen bidez, saiatzen nahi diala, umiak normalian kirola lagatzen debela nahiko goiz beste gauza, beste saletasun batzutara dedikatzeko, bueno, pixkat programa honen bidez hori saiestu nahi dela. Eta ondorixo bezala azkenengo dinamika hontatik elkarbanatu itxuzuen ideietako batzuk, izan dira, sensibilizazio kanpaina ezberdinak martxan jartzia kirolan bidez euskara sustatzeko, euskara planak diseinatzeko aholkularitza martxan jarri, hizkuntza irizpideak jasotzeko proposamen bat sortu, elkartietan, kirol eta euskara teknikarixen elkarlana sustatu, monitore euskaldunen lan poltsa bat sortu azkenian euskara sustatzeko kirol munduan, titulua eskatu, pertsona horrek kontratatzera orduan bebai azkenian laguntzen da belako, eta koordinazio gune bat eratu kirolean euskara lantza. Euskara da jaso eguna guztatuko. Mirenek eta Arek egin dutena, irudiekin eta grafiko horretan plazaratu dutena, orain laburbilduko digu, baina bertxotan Julio Soto bertsolariak. Julio, nahi zuten. Bederatzi berso labur txamar eta zelebrekeria bat idatzi ditut. Zuek entzun ostean, arretaz patxadan, hausnartu ditudanak kantatu ditzadan. Urrenkera mantenduz lehenengo paradan, maiteren ikerketa ikertu dezadan. Nik agian korrika edo pilotazuk, izer ditu ostean, zikinak garbitruk. Naiz bestuari ora sartzen garen batzuk, aldagelan dutxatu nahiko genuke guk. Arbitroa eta euskara batzutan bi mundu, ai kirol txartel horrek baskuen zean undu. Naiz oiturak hain gogor eta hain bigun gu, kirolak ezin gaitu gehiago erdaldundu. Izan diru laguntzen aberastasunan, zein kontratazioa den estutasunan. Naizta gauza ederra den askatasuna, euskarak eskatzen du derrigortasuna. Eskola Valentzianai buruzko hitzaldi, hortako bideoak eneze nostalgin. Egia entzuteko patiora jalgi, pentsa dezagun jolas eta aixialdi, euskararen nola egin aixe aldi. Gauza nekeza dela egiten naiz jabe, baina etxipena da galbideko labe. Araskik erakutsi digu goi eta be, kirol elkarteetan konplejurik gabe.
kirola nola izan liteken zutabe. Ultzaman gerra aurretik arbolako txorin, horrek euskaraz egin oizigun ororin. Maixu tapez frankistek debekatu hori, txoria utzi zuten kolpeka hil zori, baina arbola etzen erabat erori. Jarnadin remontibal eskolai begira, bazeuden paiko zazpieta ze movida. Kritiken beldur gabe euskarari tira egin zioten eta bidea hori da, gauzak konbentzimenduz egin behar dira. Kirola bihurtu denez, eguneroko zimendu, ta hortan euskarak nola ez du naskilu zimendu. Gaurkoari ezin zaio duen garrantzia kendu, gaixoak eskaintzen zaion, esku oro onartzen du. Lizarrande eredua ez da gutxi nabarmendu, Ultzaman ere arbola horrentzat ez da abendu. Naiz mantxo izan aurrera, goaz eremuz eremu, eta pentsa ezazue, legea alde bagenu, eta pentsa ezazue, legea alde bagenu. Lau pareta, emun, ikerketa, talde, gogoeta, eas, azterketa, reyes ilintxeta, bineta, poeta, eta hizketa. Atsegina izan dela, oso mamitsua, eta argi gelditzen da, ezta? Partida luzea izanen dela, baina kemena ez zaigu faltako, partidu hau ere irabazteko, euskararentzako puntuak lortuko ditugu, eta entrenamenduak eginen ditugu, gogoz, eta irabazi eginen dugu. Baita legearena ere. Eskerrik asko.